Arratsaldeon, hasingo gea gai batzuk baditugulako gaurko plenoan. Lehenik eta behin, maiatzaren 28ko bilkurako akta onartzea, zerbait aipatzeko. Bigarren puntuan, maiatzaren 19tik ekainaren 12 bitarteko alkate dekretuen berri ematea. Aipatzekorik. Hirugarren puntuan, hirugarren puntuan kreditu gehigarriak onartzea. Hor ikusten dezutenez, dokumento iriki behar dut, dokumento guztik irikita. Hor ikusten dezutenez, ekartzen dugun proposamena da 2026ko aurrekontuari beste 1.000.000 euro pasatxoko kreditu gehikuntza bat egiteko. Hor dauden partidaia gehienak partida berriak dira, nolabait aurrekontuetan jaso ez direnak, eta partida batean aurrez jasota zegoen Santueneko urbanizazioko partidarik beste 400.000 euroko gehikuntza bat egitea. Beraz, 1.000.000 euro gehiago, eta, zertarako, ez? Hor partida garrantzitsuak ditugu, eta, ditugun partida horietatik, nagusiki 3 nabarmendu nahi ditut. Batetik, haitzeta erosteko 250.000 euroko partida bat jaso dugu. Zergaitik partida hau, ez da ohikoa, edo ez, ohikoa izaten udalak ondasunak erostea. Kasu honetan, ondasun bat, patrimonio bat erosteko proposamena egiten dugu. Badira hilabete batzuk, haitzetako jabeak udalera etorri zirela, eraikina saldu egin nahi zutela esanez, eta, udalari egin zioten proposamena, proposamena edo eskaintza, udalak interesik izan ote zezakeen eraikin hori erosteko, batez ere ikusita, kale horren izaera zein dan, alboan sutegi dauka, kulturretxea dauka, berago potxonea dago, azkenean eraikin publikoz eta espazio publikoz inguratuta dagoen eraikin bada, seguraski aurrez ere inoiz horrelako aukera hori mai gainean egongo zen, kontuak kontu, esan bezala, baia jabeek erabakia hartua zuten saltzeko, eta, pribatu bati saldu aurretik, behintzat, baina iziotela udalari egin eskaintza, esan dudan bezala, udalak interesik izan ote zezaken edo jakiteko. Noski guk erabaki bat hartu aurretik, galdetu geniena izan zen, zenbatekoa izango litzateken salmenta prezioa, eta horretarako hartu zuten konpromisoa tasazio bat egiteko, bai. Tasazio hori egin zuten, eta udalari egin dioten salmenta proposamena, tasazio horrek utzitako emaitza izan da, halako tasazioak egiten ditun enpresa bat hartu zuten, tasazio hori aurkeztu zuten, 250.000 eurotan saltzeko proposamena egiten zen bertan, ikuspegi tekniko batetik ere aztertu zen, ea egiten zen proposamena ere egokia ote zen, eta, guk jasotako aholku eta egindako kontraste ezberdinetatik ikuste genuen udalari egindako eskaintza oso onuragarria zela, eta beraz, udal gobernutik erabaki genuena izan zen, horrelako aukera bati ezin geniola muzin egin, gainera, momentu honetan ere, kiroldegiko suteak eragindako kalte ordainen gaia ere argituta dagoenez, eta horrek ere udalari ematen dionez, ekonomikoki ere osasuntsuago egoteko aukera, ikusita, esan bezala, baldintza guztiak egokiak zirela, udal gobernutik erabaki genuen, eraikin hori erostea, eta jabeekin adostasunetara iristea oso erraza eta erosoa izan da zentzu horretan bidea. Guk aitortu behar dugu oraingoz ez daukagula
ikusita zertarako, bueno, ikusiko da, orain sortu da aukera hau, eta aukera hau egokia zenez, orain inbertsio hau egitea, momentu egokia zela, erabaki da. Gerora, ikusiko da, ze erabilera eman. Orduan beraz, pixka bat, gero norbaitek, bestelako galderarik badu, argituko dut, pixka guzti honen berri ere eman genuen ja duela 2 batzorde, esango nuke, eta zertan ari ginen, eta nola ja, ekartzen dugun hau, ja, kreditu aldaketa honetara, hitzetako erosketa albidetuko digun partida hau. Eta egiten dugun proposamen honetan, beste partida importante bat, Santueneko urbanizazioa da, beste 400.000 euro. Azkenean, badakizue aurrekontuak landu genitunean, adierazi genuen, 400.000 euro jasotze genuela, baino ordurako genekien partida hori motz geratuko zela, ez zela nahikoa izango, lantzen ari ginen urbanizazio proiektuaren exekuzio proiektuari aurre egiteko, baino artean exekuzio proiektu hori idazten ari ginenez eta aurrekontu zehatzik ez genuenez, horretan utzi genuen aurrekontu aldian partida hori, duela aste batzuk jaso genuen proiektua, batzordean ere landu zen, eta proiektua eskuartean, proiektuarekin batera aurrekontua etorri da, eta aurrekontuak 600.000 euroko kostua du. Guk ez daukagu dudik, ez dugu bukatuko igual, espero genuena, baino zertxo bait gehiago izan dela azkenian aurrekontua, baina, ez daukagu dudarik proiektu hau Santuenarentzat proiektu estrategikoa dela, proiektu hau udalbatza honek onartutako irisgarritasun unibertsalerako planean jasota dago, esku hartze 2026-rako jasota genuen esku hartzeetako bat da Santueneko proiektu hau. Askotan aritu gea proiektu honen inguruan, batez ere proiektu honek ekarriko duena da irisgarritasun baldintzak modu nabarmenean hobetzea, bai plaza inguru hori errepidea eta parkea kota berdinera ekartzen dugulako, eta batez ere etxe arteko aldapa horretan ere irisgarri ez dugu egiten, ezinezkoa delako irisgarri egitea horrelako kota ezberdintasuna egoniz, baino bai irisgarritasun baldintzak modu nabarmenean hobetzen direla. Eta bestelako esku hartze oso importante bada proiektuaren barruan, hor taberna aurreko gune hori kalitatezko espazio publiko bat sortzen dugu hor, eta baita ere, jarraipena ematen zaio espazio hori, gaur egun pertsona helduek ariketa fisikoak egiteko dauden makinak dauden eremu horretan ere, helduentzako gune izatetik, belaunaldi artekotasuna sustatze, belaunaldi artekotasuna albidetu dezaketen elementu ezberdinak kokatuko direlako plaza horretan, umeentzako urtxorroten parke txiki bat, ariketak egiteko makina horiek tokiz aldatuko dira, lasai egoteko espazioak ere sortuko dira, beraz hor, ikusten dugu ere, esan bezala, auzoarentzat kalitatezko espazio importante bat sortuko dela ere proiektu honen bidez. Beraz, gaurko kreditu aldaketa hau bideratuta, eta partida eskutan, udaratik bueltan, obra honen lizitazioari ekingo genioke. Eta 3. partida bat nabarmendu nahiko nukena da tokiko merkataritzarako diru laguntzak, kopuru aldetik agian ez da kopuru esanguratsua, 36.000 euroko partida bat, baina bai da garrantzitsua eta importantea partida horren bidez bideratu edo sustatu nahi deguna. Guztiok ere badakigu garaizailak bizi dituela tokiko merkataritzak arrazoi ezberdinak tarteko, tokiko merkataritzan lanean ari diren pertsona gehienak herrian nahiko zaharrak dira, erretiroaren atarian daude, duela hilabete batzu gainera aurkeztu genizuen batzordean hamarkada honetan
ze merkatari jubilatzea edo retiro hartzea aurre ikusten den, eta beraz hurrengo, bai, hamarkadan zein izan daitekeen herrian daukagune egoera, eta ondorioz, bueno, ez, ba, horri aurre egin nahian, ari gara Usurbil Zabalik diru laguntzaren barruan, ba, erretiro hartuko duten merkatariei erreleboan nola bermatu ote daitekeen, ba, lanean, bai, bueno, ba, herriko merkatari eta ostalarien eremurako udala kontratatuta duen Siadekorekin, Beterri Burutzaman komunitatearekin, hurbilago herriko ostalari eta merkatien elkartearekin, bueno, ez, ba, erreleboiek lantzen, ondoren gontza horiek ziurtatzen, eta diru laguntza lerro hau, ba, hori sustatzera edo helburu horri begira, ba, osatzen aigean diru laguntza lerro berri bada. Eta beraz, bueno, diru laguntza horretarako 36.000 euroko diru partida bat aurre ikusi da, eta kreditu aldaketa baliatu nahi izan dugu, ba, hori ere, partida hori ere, ona ekartzeko. Eta gainerakoan, bueno, ba, aurrekontuen lanketan aipatu genuen bezala, ba, artean oraindik adostu gabe zegoen estatuan zein izango zen 2026rako administrazio publikoko langileen soldata igoera, horren berri izatean adierazi genuen lehen kreditu aldaketa baliatuko genuela igoera hori sartzeko, eta beraz, bueno, ba, hori ikusten duzuen 150.000 euroko partida hori da, 2026ko langileen soldata igoerari erantzuteko. Aurrekontuen ostean kreditu globala utzi geratu zen, 5. kapitulua, hor ere hartu genuen konpromisoa lehen kreditu aldaketan betetzeko, eta ondorioz, bueno, ekartzen dugun proposamena ere da 5. kapitulora 101.000 euro bideratzea, eta beste 3 partidak dira, bueno, pues aurre ikusten dugu, oraindikan ez dago guztiz itxi eta inondikan inora, aurrezko udarregi ikastolarekin, gero justu puntu bat daukagu gai horrekin, udarregi ikastolarekin aurrezkolaren kudeaketarako daukagun kontratuaren, bai, hausturak eragingo dizkio udalari kalte ordain batzuk ordaindu behar izatea, ez daude oraindik erabat definituak, baino, bueno, ba, ja da kalte ordain horiei aurre egiteko, aurre ikusten dugu, bueno, hortik ibiliko direla, 50.000 euro inguruko izango dela, eta beraz ja partida hori ere ekartzen dugu ona. Eta gero beste 2 partida txiki, brigadarako ibilgailu bat erostea, azkenean ba, ibilgailu flota ere berritu egin berri izaten da, eta behar da ibilgailu bat erosi, eta ume parkeak berritzeko ere beste 15.000 euro. Beraz, guzti hau nola planteatzen dugun finantziatzea? Bueno, ba, ikusten dezuen 2 finantziazio iturri bidez. Alde batetikan kalte ordainak, bueno, argitu da behingoz, bai, kiroldegiko suteak eragindako kalteengatik aseguruak ordaindu beharreko kalte ordainen kopurua zenbatekoa izango dan, eta kopuru hori da, hain justu, hor zehaztuta dakazutena, 650.000 euro. Bueno, ba, esan, ba, hasieran aurre ikusten genuena, baino hobeto, askoz hobeto, bukatu dela gai hau, aipatu genuen, bueno, ba, momentu batzuetan traza txarra hartze geniola, udalak bada ezpada ere, aseguru etxearekin harremanak izateko, negoziazioak izateko gai honetan aditua zen abokatu bat kontratatu genuela, eta bueno, ba, bistan da, ba, hor jarritako baliabide horrek, ba, bere emaitzak utzi dituela, lan handia egin du bai abokatuak, bai aseguru pikabe aseguruak eta baita ere udaleko langileak, eta azkenean, bueno, ba, ordaindu 100% izango da ordainduko diotena Usurbilgo udalari, badakizue obra hori 650.000 eurotan lizitatu genuela, eta 100% ondorioz jasoko dugu asegurutik kalte ordainen kontzeptu horretan. Eta beste finantziazio iturria, ba, izango da mediku etxearen salmenta hau ere, ba, aipatu genuen batzordean, ez? Zergatik planteatzen dugun, ba, mediku etxea saltzea. Mediku etxea badakizu hemen alboan daukagun eraikin bada, udal eraikin bada, urteak daramatza eraikin horrek utxik, urte batzuetan herriko mendi elkarteak erabili izan du, baina ja esaten nuen bezala urteak da eraikin hori utxik dagoela,
udalaren espazioaren eta berrantolaketaren inguruko azterketa egin genunean, aztertu genuen ea eraikin horretan udal zerbitzuren bat, udal departamenturen bat koka ote ziteken, batez ere ez, udaletxetik dagoen gertutasunagatik, baina ikusten da eraikina bea da etxe bizitza bat, bai, ez dago prestatuta zerbitzu bat departamentu bat kokatzeko, izenak berak dion bezala, garai batean medikuaren etxea da, beraz hori etxe bada, eta beraz, zailtasun handiak ikusten zen hor, esan bezala udal zerbitzu edo departamentu bat kokatzeko, eta hori ere udal etxe bizitza bihurtzeko ere bai, etxe bizitza horretan egin beharreko obra eta egin beharreko inbertsioak, handiak dira, etxe bizitza hori bi solairuko etxe bizitza bat izatean, irisgarritasuna bermatu behar delako, eta ikuste genuen hor egin beharreko obra eta egin beharreko inbertsio handia zela, eta aldiz horren errentagarritasun soziala, oso txikia zela, oso jende kopuru txikia bizituko zelakor. Momentu honetan ere badakizue, etxe bizitza hutsen inguruko lanketa betean dago udala, etxe bizitza hutsak merkatura ateratzeko lanketa horretan gaude, eta beraz ikuste genuen erabat logikoa zela, etxe bizitza hori edo eraikin hori hutsik utzi baino, eraikin hori saltzeko ahalegina egitea. Eta ondorioz, pixkata hitzetakin esan detena, zenbatean saldu, salmenta prezioa nola zehaztu, kasu honetan ere udalak egin duena izan da, tasazio bat egin du, gisa honetako tasazioak egiten dituzten enpresa bat kontratatu da tasazio bat egiteko, eta tasazio horrek zehaztu du zein den eraikin honen salmenta prezioa. Kasu honetan, udalak ez du inoiz horrelako salmentarik burutu, gisa honetako ondasun publikoen salmenta enkanteen bidez egiten da, eta beraz gure asmoa da, enkante hori arautuko duten pleguak, arauak, oinarriak finkatzea, eta behin apoa indarrean sartu eta gero hori ezin degulako hau saldu apoa indarrean sartu arte, asmoa litzateke udazkenean jada enkante hori egiteko adierazten den prezio horretan. Eta beraz, guretzako apustu bada, ondasuma saltzen dugu, baina hortikan eratortzen den diruarekin ere apustua egiten dugu, beste ondasun bat erosteko, eta batetikan badago galera bat, ez dugu katuko, baina uste dugu, operazio horretan herriak irabazten duen eta interes orokor baten ikuspegitik, askoz ere gehiago dela, aitzeta erosteko apustua egin degulako. Eta beraz, puntu hau amaitzeko, egiten den kreditu gehikuntzarako proposamen hau, finantziatuko dugu bi baliabide horien bidez, kalte ordainak eta mediku etxearen salmentatik erator daiteken diruarekin, eta beraz, ondo gerakina ere ez degulako ikutzen, eta beraz gerakina bere horretan geratzen da. Zakit Gorka, zerbait gehitu nahi dezun, edo... Gu puntu honetan abstenitu egingo gea, batzordean esan bezala. Bati bat, finantzazio moduaren gatik, mediku baina oentxen aipatu dezun mediku etxearen salmentaren gatik. Zaigu iruten, aurten denborarik emango dunik operazio hori burutzeko, eta orduan zaigu irutzen eta abstenitu egin. Bueno, por mi parte un poco al hilo de lo que ha dicho Josune, no es tanto por las partidas de que no estemos de acuerdo por que no es tanto por nuestra abstención, no va a ser tanto por las partidas de destino que podemos estar de acuerdo, sino porque, una de las de origen consideramos que puede que la cantidad cambie, porque tenemos un precio de tasación, pero no sabemos por qué precio finalmente se venderá y, ese es el origen de nuestra abstención.
bueno, ni nire aldetik ere, batzordean esan nizuen bezala, hauek aurrekontua dira, aurrekontuak beti dira estimazioak, batzutan zehatza, badakazu zenbaki zehatza, eta beste batzuetan dira sarrera estimatuak kasu honetan. Bueno, gure helburua bada udazkenean egitea, urte amaitu aurretik egitea salmenta, behar dugu baldintza bat, eta da apoa indarrean sartzea, behin apoa indarrean sartzen denean, badakizue momentu honetan apoa diputaziora bidalita dago, diputazioak gehienez ere 3 hilabete ditu txostena egiteko, gero argitaratuko da gaon, beraz gurek hola ez ustek horik ezean, ulertzen dugu iraila urrirako aprobatuta egongo gehala, gu bitartean enkante honen oinarriak eta prestatzen jungo gea, eta beraz izan daiteke edo goitik edo betik, baina bueno, pixka bat ez dugu uste ere bai, behin betiko salmenta prezioa estimatu dugun honen oso urruti ibiliko dala, ez goitik eta ez betik, buelta hortan ibiliko dira, zorionez udalak ere ez du likidezia arazorik, bestela kontu hartzaileak ez liguke utziko operazio hau egiten, eta beraz, bueno, ez, gai gea, aukeretan gaude, ez, hau egiteko naiz eta, hortik jaso dezakegun dirua, gutxiago izan, ez, baina, bueno, Gorka, hori zuk ere aipatze dezen egun, Bai, bueno, nik enkante aterako da prezio minimo horrekin, ordu Bai. suposatuko da hortikan gora izango dala. Enkateak normalean, bigarren aukera bat egoten da, inor presentatzez bada prezio minimo horretan, batzuetan, eta hori ja administrazioaren erabakia da, ea prezio merkeagoagatik salduko luke. Orduan hori, ezakit, erabakia pixka bat ere politikoa bada, bigarren aukera hori ematearena, baina ikusiko da, printzipioz, tasazioa momentuan egindakoa da, guk ere uste baino altuagoa da, baina profesionalek egindako tasazio bat, eta badakigu etxe bizitzen prezioa gaur egun nola igotzen nahi dian. Eta honek baduka erakargarritasun bat, nahiz eta zarra egon, eta ontokiagatik, daukan ere muagatik, berezia dalako ere bai. Orduan, bueno, printzipioz esan dakoa, nahiz eta ez momentu honetan diru hori jaso, horrekin jolasten dugu, beste finantziazio batzuk egiteko, eta esan bezala, likidezia arazorik ezakagu, eta aurre egin diezaiokegu horrelako tesoreriako presio bati. Bueno, azalpen hauek emanda, bozketara pasako gea, kreditu gehigarriak onartzearen alde. 8 boto aldeko. Barkatu, kontra eta abstentzio. 4 abstentzio. Ondorioz, onartzen da KALT 0003 kreditu gehigarrien espedientea. Bueno, urrengo puntua ere bai, ogasunarekin lotuta dago, kasu honetan planteatzen duguna da konpromiso kreditu bat onartzea, Arrobi txuloren obrari bide emanal izateko. Askotan aipatu izan dugun bezala aurrekontuen gaia lantzea tokatzen danean, udal gobernuak, gu beti esan dugu Arrobi txuleren proiektua legealdi honetako proiektu izarra eta proiektu estrategikoa dela, ikuspegi eta alderdi ugarietatik, ari ginela legealdi hasiera hartan behintzat, Arrobi txulo sustatzen ari diren eragile eta oroar proiektu honetan ekarpena egina izan duten gazte eta eragile guztiekin parte hartze prozesu batean ari ginela proiektu horren bai eduki sozialak zehazteko eta horren araberako aurre proiektu bat landu genuen. Aurre proiektu hori eskutan, jeguia ikuste genuen, eraikin berri bada, kokapena, inbertsio potoloa eskatuko digu, eta guia hasieratik ikuste genuen, inbertsio horri aurregin alizateko, ohiko aurrekontuetatik ezin zaio aurregin, beraz mailegu bat eskatu beharra, guia aurre ikusten dugu 2027ko orain arte udalak izan duen mailegua amortizatu egingo genuela, eta beraz momentu egokian zegoela ere bai 2027an, beste mailegu bati ekiteko. Kontua zen, hor badakizue, askotan esan izan dugun bezala, arau fiskalak tarteko, gertaziteken urteren batean, arau fiskalak onartuko
arau fiskalak beteko ez bagenitu, horrek mugatu egingo ziola udalari mailegu bat eskatzeko aukera izatea, normalean olakoetan eta bestela Gorkak zuzenduko nau, udalak behartuak daudelako plan finantzieroak egitea, eta plan finantziero bat izanik, horrek eragozten du, mailegu bat eskatu beharra. Beraz, arrisku hori gerta zitekeelako erabaki genuen, naiz eta eskuartean ez izan Arrobitxuloren exekuzio proiektua eta ondorioz Arrobitxuloren aurrekontua prebisioz jokatu izateko erabaki genuen hala eta guztiz ere mailegu hori eskatzea, proiektu hori eskuartean izaten genunerako eta obra lizitatu izateko udalak partida disponible eduki izateko horretarako. Eta beraz, urtez urteko aurrekontuetan, beti azaldu zaigu, 2.700.000 mailegu hori. Nun horren zati bat aurreskolarako bideratzen genuen, eta 2,5 milioi Arrobitxulorako. Kasu honetan ere, badakizu proiektu hori, partehartze prozesu hori amaitu zen, proiektuaren eduki soziala jaso ziren, horren araberako aurre proiektu bat ere egin zen, eta egin genuena izan zen, aurre proiektu hori exekuzio proiektu bihurtzeko lizitazio bat egin genuen, lizitazio horrek ondorioz ekarri duena izan da, momentu honetan jada eskuartean izatea Arrobitxuloren exekuzio proiektua, eta exekuzio proiektuarekin batera, aurrekontu bat izatea. Guztira uste dut 3.200.000 aurrekontua daukagula eskuartean, momentu honetan ere, berriro ere, ez detukatuko, aurre ikusi baino handiagoa ez denik, beti gauza guztietan gertatzen da, nahiko genukeena baino gehiago izan da, momentu honetan, proiektua aztertzen ari gea, hainbat partida aztertzen, baina esandakoa ikusten dugu, biterdi horiek baino diru gehiago behar degula, eta beraz, pixka bat, kontu hartzaileetzatik jaso genuen proposamena izan zen, mailegua ampliatu ordez, hurrengo urtetarako kreditu konpromiso bat egitea. Eta zergaitik kreditu konpromisoa eta ez maileguaren ampliazio bat, zuek ere dakizuen bezala, gu saiatzen ari gara eta saiatuko gara, ikusita Arrobitxulok zer nolako inbertsioa eskatzen duen, kanpo finantziazioa lortzen, adi gaude Europako funtsetatik zer etor daitekeen proiektu hau aurkezteko, horretan laguntzeko ere aholkularitza bat kontratatu dugu, diru laguntzen kudeaketarako, eta beraz momentu honetan aholkularitza horren zeregina bidira. Alde batetikan ikustea ze aukeran proiektua zautzen dute, ze aukerak egon daitezken, Arrobitxulo kokatzeko diru laguntza lerro batean, eta behin erabakita nun sartu dezakegun kudeaketa guztian laguntzen. Eta beraz, momentu honetan horretan gaude. Eta beraz, ikuste dugu kabida izango duela Arrobitxulok handik edo hemendik, bat diru laguntza lerro bat begiz jota badaukagu eta horren zai gaude, baina dakizuen bezala diru laguntza hauek ere uste iraila urri arteko epea dago esandako diru laguntza honen inguruan proiektuak aurkezteko, hori ebazpenak ere luz etortzen dira, gu saiatuko gea behintzat hor, eta etorriko balitz, beti ere kreditu konpromiso batek daukana da, gero kentzea kreditu konpromiso hori lortuko bagenu kanpo finantziazioa. Ez dakit Gorka pixka bat hori da, zerbait gehiago esan nahi dezun. Kendu baino, gero azken finean, hori da, kreditu konpromisoa da, zuk behartzen zea zure burua, 27an eta 28an gastu hori konputatzea. Gero gastu hori nola finantzatuko duzun, oraindik airean dago. Zuk esan bezala, diru laguntza batzuk jasotzea espero daiteke, eta jasoko balira, horrela finantzatuko ditzake.
Gu hemen puntu honetan pedera abstenitu egingo gea, iruditzen zaigulako 2030ko obra batean, 1.000.000 gehiago 140ko igoera da, eta zugarria iruditzen zaigu orduan. Abstenitu egingo gea. Bueno, gu bere momentuan, prestamo eskatzen momentuan abstenitu genuen, hori, igual informazio gehiegi ez geneukan, momentu horretan, eta orain, gauza, bera, orduan hemen puntu honetan abstenitu. Nizun, ez da igoera bat, oin arte ez du proiektua izan. Osea, eta hori importantea da, ez da izan dugu proiektu bat eta proiektu honeko 40 garestitu da. Osea, horratik indituta azalpena, zergaitik 2.000.000 baino proiektual, ez da esan nahi, inoiz aurrekontu hori ez dugu eskuarten izan, oain jaso dugu aurrekontu hori bakarrikane adierazi nahi nun. Bueno, zuzenean ez badago besterik, bozketara pasako gea, kreditu konpromiso hauek onartzearen alde, 8 boto aldeko, kontra, eta abstentzioa. 4 abstentzio. Beraz, onartzen da KALT 0004 konpromiso kredituen espedientea. Urrengo, markatu, 5. puntuan 2026ko plantilla organikoaren aldaketaren hasierako onarpena eta 2026ko lanpostuen zerrendaren aldaketa. Bueno, hemen bi gai dakartzagu gaur. Batetik, aurreskolako ezohiko subrogazio prozesu baten ondoriozko lanpostuen zerrenda eta plantillaren aldaketa. Eta bestetik, kale garbiketa eta mantenu ofizialaren lanpostuaren zerrendako betekizunen ze gidabaimena C1/B asterisko izatera pasatzera. Kale garbiketa eta mantenu ofizialarekin hasita, esan postu hau gaur egun utxik daula, eta daukaguna dela gaur egun lanpostun zerrendan postu honi ze gidabaimena eskatzen zaiola. Eta ze gidabaimena ematen duen baimena da 3.500 kilotik gorako kamioiak eta ibilgailu astunak gidatzeko baimena ematen dula. Lanpostun funtzioen artean ez da kamioi erabilerarik jasotzen. Soilik ondea makina eta barredora jasotzen dira. Eta ikusiana da hauentzako C1 nahikoa litzateke. C1 gidabaimenak masa masimo baimendua 3.500 eta 7.500 kilo arteko kamioi ertainak gidatzeko hemen espezifikoa ematen dulako. Orduan, brigadako hainbat postutan gaur ere hola jasota dago C1/B asterisko moduan, eta planteatzen dena da horrela jasotze hau ere. Aldaketa honekin lortuko genuke ordezkapenak eta ere azkarrago bideratzea. Gauza da, edozein poltsatan juten ganean ez dago poltsetan C gidabaimena gaur egun eskatzen duenik, ez dalako ikusten lako beharrik, eta postua berak ere hala diolako. Orduan eskatzen duguna da C1/B asterisko zela izendatzea hau ere. Eta beste aldaketa da lotuta udal aurreskolaren partzuergoko integrazioarekin, badakizue Eusko Jaurlaritzak udal aurreskolak diruz laguntzen ez jarraitzeko hartutako erabakiaren ondotik eta herri honetan aurreskola zerbitzu bat izaten jarraitzeko helburuz eta gainera zerbitzu horri atxikituta egon diren langileen egoera babesteko asmoz, Usurbilgo udalak eta aurreskolak partzuergoak jarduketa protokolo bat sinatu genuen 2026ko otsailean, 02 udal zerbitzua zena,
partzuergoaren egituran integratzeko prozesua bideratzeko. Dakizuenez, 0-2 esan dudan bezala partzuergoan integratuko da, eta 2-3 zerbitzuaren atal hori edo udarri ikastolak jarraituko du. Aipatu dudan protokolo horretan aurre ikusten da, orain arte 0-2-ari txikituta egon diren langileak partzuergoan integratzeko aukera ematen du, baina hori nola egin edo ze baldintzetan egin, hori partzuergoak zehazten du eta horrela jasota dago jarduketa horretan, lehenik langile horiek udalean subrogatu behar direla, ondoren udaletik partzuergora integratu ahal izateko. Eta beraz, aurre ikusitako integrazio prozesu hori gauzatu ahal izateko, beharrezkoa da udalaren plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzea. Langile horiek udalean egun batez egotea aurre ikusten da. Beraz, proposatzen den aldaketaren arrazoia ez da haur hezkuntzako zerbitzuaren integrazio prozesua proposatutako aldaketaren arrazoia ez da udalaren egitura iraunkorra handitzeko erabaki baten ondorio ez da, edo ez da ere ez, udalak erabaki duelako zuzenean zerbitzu hori modu iraunkor baten kudeatuko duelako. Nolabait aldaketa honen izaera, zerbait instrumentala da, hasi eta bukatzen dena, protokoloa horretan partzuergoak ipini duen bete beharra delako haurreskola zerbitzua eskaintzen dituzten langileak bereganatu ditzan partzuergoak. Partzuergoak adierazi zigun subrogatuko dituen langile kopurua 7 hezitzaile izango direla eta beraz sortzen diren lanpostu kopurua ere horren araberaikoa izango da 7 lanpostu berri sortuz plantilla organikoan. Eta beraz, izaera instrumental hori izanik edo aldi baterako funtzioa duenez, gure asmoa da, behin langile horiek partzuergoan subrogatu eta gero, berriro ere RPT-aren aldaketa bat egitea, lanpostu orain sortzen ditugun lanpostu horiek RPT-tik desagertzeko. Horregatik nabarmentzen dut, zein dan, RPT handitzeko motivazioa, eta motivazio hori izan da, pixka bat, hor eranskinetan dituzuen idazkariaren txostenean, zein pertsonalgo teknikariaren txostenean jasotzen diren arrazoiak, guztiok dakigulako, ezin degula RPT bat aldatu, eta hunditu nahi eran. Eta beraz, hor kokatu behar dugu, testuinguru honetan kokatu behar dugu beraz, RPT-aren aldaketa. Eta gero, lanpostuen zerrendan ikusiko dezuten bezala, hor agertzen diren langile hauek, laboral izaerako langileak dira, laboral finko bezala, kontratatuko lituzke udalak. Ze 7 langile ere kontratatu, hor puntu honen dokumentazioan ere ikusi dezute zerrenda bat, bale? Zerrenda hori datorren plenoan ekarriko dugu udala eta partzuergoaren arteko hitzarmena, integrazio hitzarmena, nolabait esateko, integrazio hitzarmen horrek 2 eranskin izango ditu, bada udalak partzuergoari egiten dien eraikinen lagapena, partzuergoak zerbitzu hori gure herrian eman ahal izateko, eta beste eranskina da langilei dagokiona. Ze 7 langile subrogatuko ditun partzuergoak. Guretzako importantea zen gaur plantillaren aldaketa egitearekin batera, aurrez sinatuak gera zedin, ze 7 langile izango diren, eta nolabait udala eta partzuergoaren arteko hitzarmen horren atal hori sinatua geratu dadin, nolabait partzuergoaren konpromisoa langile horiek subrogatu ahal izateko. Eta beraz, eranskinetan badaukazue ze 7 langile, bat lehenik hartuko ditun udalak, 2 gero hartuko ditun partzuergoak.
Eta beraz, bueno, puntu honetan egingo den jatxek aipatu duen aldaketa horretaz gain, bueno, eskenean plantilla organikoaren aldaketaz ari gea batean zein bestean, beraz, baliatu dugu hau egin behar genuela, puntu hau ere sartzeko plantilla organikoa ere aldatzeko bat iraunkorra izango aldaketa, honen aldaketa aldi baterako aldaketa bat izango da, epe muga zehatz batekin baterako eta helburu zehatz horretarako egiten dugun aldaketa da. Zagi galderarik edo bozketara pasako gea zuzenean. Plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzearen alde. 12 boto aldeko, ondorioz, aho batez onartzen da plantilla organikoaren aldaketaren hasierako onarpena eta 2026ko lanpostuen zerrendaren aldaketa. Vale, 6. Puntuan ere prozesu honekin zerikusia duen puntua da, eta kasu honetan leno kreditu aldaketetan nolabait atera da gaia, eta da Udarregi ikastolarekin sinatuta dugun kontratuaren hausturari dagokion puntua da. Aipatzen nuen bezala, integrazio prozesu honek beste erabaki bat hartzera behartzen gaitu, eta da, udal aurreskolaren kudeaketarako ikastolarekin daukagun kontratua, etetera behartuak gauden. 2024-25 ikasturtetik eta 3 ikasturterako kontratua du indarrean Usuliko udalak Udarregi ikastolarekin 0-3 adintarteko Usuliko udala aurreskola kudeatzeko, eta ondorioz kontratu honen amaiera berez 2027ko abuztuaren 31 arte dago. Gu saiatzen ari gara eta horrela lortu dugu kontratu hau adostasunez haustea, bai? Guztio dakigulako kontratu hau amaitzeko arrazoia ez delako, kontratistarekin arazo bat sortu delako, edo kontratuaren exekuzioan gora berak gertatu direlako, edota udalaren jarduera oker batengatik, bai, guztio dakigu, zein den kontratu honen hausturaren motivazioa, eta ondorioz, legeak ematen digu aukera, eta bestela, Leire zuzenduko jazu, sektore publikoaren legeek ematen digute aukera, gisa honetako kontratuak, bai, adostasunez, eta bi aldeen arteko adostasunarekin hausteko, kasua den bezala. Beraz, kasu honetan legeak adostasunez egiten direnean, legeek ez dute zehazten indemnizazio automatiko edo tasaturik, legeak esaten duena da, bion artean ados jarri beharko genukela, kontratu horren hausturak ekar ditzakeen galerak zeintzuk diren eta zenbatekoak izango diren. Kontratu honen kontratu horren arduradunaren organoa udalbatza da, bai? Eta beraz, gaur udalbatzara ekartzen duguna da, epe bat irikitzea, bai? Ikastolarekin adostasun hori lantzeko eta negoziazio aldi bat irikitzea, esan bezala, kontratu honen hausturarako akordio bat lortzeko. Orduan gaur onartzen duguna da, prozesu horri hasiera ematea, epe aldi bat irikitzen dugu negoziaziorako, eta ondoren berriro ere, gure asmoa da hurrengo hilabeteko plenora ekartzea, bai? Adostasun horren emaitza zein den, kalte ordainen zenbatekoak ondorio zeintzuk izango diren eta zenbatekoak izango diren, eta hori onartzea berriro ere udalbatzari dagokio. Orduan, oraingoz puntu honetan hori esan bezala, kontratua adostasunez hausteko, negoziazio prozesu bati ekiteko onarpena ematea litzateke.
ez dakit galderarik dagon, bozkatu ingo dugu, alde. 12 botu aldeko, ondorioz, aho batez onartzen da, Udarregi ikastolarekin sinatutako 0-3 adintarteko aurreskola zerbitzuari dagokion kontratua aldez aurretik amaitzea. Zazpigarren puntuan, Santuenea auzoko bilgunearen bilgunea ustiatzeko zerbitzua kontratatzeko espedienteari onarpena ematea. Bueno, gai hau diktaminatu gabe dago, batzordean aipatu genizuen ez zigula eman denbora batzorderako dokumentazio guztia preste ukitzeko. Bi batzordetan eman genituen edo nola ere azalpenak, lizitazioen inguruko azalpenak eman genitun, baina bueno, ja gaur bai plenorako prest dago dokumentazio osoa. Ondorioz, bueno, lehenik eta behin, gai hau aztertu edo ez, erabaki behar dugu, eta ondorioz hori da bozkatuko deguna. Beraz, gai ordenean sartzearen alde. 12 botu aldeko, beraz, onartzen da, gai ordeneko 7. puntua, gai ordenean sartzea. Bueno, pixka bat igual, lizitazio honen ingurua barrak kokatzea. Bueno, esan lehenik eta behin, Usuriko udala urteak daramatzala Santuenean auzoko eragilekin eta lana izan zuten auzotarrekin elkarlanean Santuenea auzo bizigarriagoa eraiki asmoz. Helburu horrekin osatu genuen hain justu auzo mailako diagnostikoa, gerora etorri zen ere auzoplana osatzeko auzotarrekin egindako parte hartzea, eta parte hartze horrek ondorioz utzi zuen auzoplan bat, guretzako beti esan izan dugun bezala, Usuriko udalarentzat, Santuenea bizi berritzeko bide horria da, auzoaren eta auzotarren beharren eta bizitzaren neurrira eta zerbitzura egindako plana delako, auzoan bizi eta auzoa egiteko plana. Plan horrek hainbat helburu ditu, ez naiz hasiko danak gogorazten, baino bai nabarmendu nahi etela, finkatze zela, nahi genuela Santuenea izatean edo Santuenean zaintzen duten espazioak eta ekipamenduen aldeko apustua egiten duen auzoa bihurtu nahi dela Santuenea esaten da auzoplan hortan, ez? Eta ondorioz auzoplan hori ere erabat lerrokatuta dago udaletik lantzen ari garen erronkekin, misioekin eta bar, eta nagusiki zaintzaren erronkari erantzuteko Usuriko udaletik eragileekin batera aurrera eramaten ari garen zaintzaren eraldaketarako estrategiarekin. Estrategia horren baitan hainbat eta hainbat proiektu jarri ditugu martxan, eta horietako bat bada Urbilduz proiektua. Urbilduz proiektuaren helburua da egoera euskorrean eta bakardade egoeran dauden auzokideen, herrikideen integrazio komunitarioa ahalbidetzea, eta dakizuen bezala proiektu hau auzo eskalan ari gara martxan jartzen, lehenik Aginan hasi ginen eta berriki Santuenea auzoan hasi gara lantzen. Proiektu horren bidez, zaintza beharrean dauden auzotarren beharrei komunitateak eskaintzen dituen aukerak profitatuz eta aukera horiek artikulatuz eman nahi zaie erantzuna, eta baita ere, hala nahi duten egoera horretan egon daitezkeen pertsonai ere, beraien bizi proiektuetara egokitutako itinerario individualak ere lantzen ditugu. Beraz, guzti hori kontutan neukita, lertzen genuen eta ikusten dugu Santueneko tabernaren lizitazio berri hau Urbilduz auzozaintza proiektura egokitu egin behar genuela, logika horretara egokitu behar genuela, eta injustu, proposamen hau luzatu zitzaien urte amaieran auzoko eragileei. Auzoko eragileek begi onez ikusi zuten egungo taberna
auzozaintza proiektura egokitzea, eta beraz, urte hasiera honetan lanketa bat egin dugu esan bezala auzoan, ikusteko, nola berregokitu, nola berrantolatu, gaur egun, jubilatu taberna bezala ezagutu dugun hori, ez? Eta hor, garbi ikusten zen, guztion adostasunez, jubilatu taberna izatetik harago, auzo bilgune batean bilakatu nahi genuela, elkar zaintzeko espazio izan bertzula, eta hurbilduz auzozaintza proiektutik eratortzen ziren proiektuei bide emateko espazio bat izan bertzuela bilgune hori. Esan bezala, prozesu horretan zehaztu ziren ondorioz, gune horri ze erabilera eman, gune horretatik zer eskaini behar zen, eta hor, finkatu zen, gune horretan ohiko taberna eta kudeatzaileak han lan nahiko balu jatetxe edo jatetxe bat izatea zaratago, garrantzia handia hartzen du lizitazio honetan jantoki komunitario bat eskaintzeko asmoak, bai? Guretzako jantoki komunitarioaren proiektua bada ardatza proiektu guzti honetan, ez? Azkenean, jantoki komunitarioak erantzuna eman nahi dielako, auzoko 65 urtetik gorako pertsonei, proiektu honen bidez auzoko sare komunitario hori indartu nahi da, adinekoak beren ingurunean eta bere auzoan iraun dezatela sustatu nahi da, horretarako bizi kalitate egokia emanez, haien autonomia indartuz menpekotasun egoerak eta nahi ez diren bakardade egoerak prebenituz, baita ere familientzako ere atxeden eta deskarga guneak sortuz, eta nagusiki ere helburua bada elikadura defizitak egoten direlako askotan bakarrik bizi diren pertsona askok ere dieta osasuntsu eta orekatu bat izateari uzten diotelako eta defizita horiek nolabaite konpondu egin nahi dira pertsona horiei dieta jasangarri eta osasungarriak eskainiz. Eta beraz, esan bezala, hau bada lehen aldiz, aginan ere ari gara, eta eredu hori ere, eraman nahi dugu santuenera, ulertuz, jantoki komunitario baten eskaintzak, ematen diela aukera, integrazio komunitarioan, aurrera urratsak egiteko ematen digulako aukera horretarako, bakarrik sentitu daitezkeen pertsonak beste auzotarrekin batera bazkaltzeko espazio bat, eta gainera dieta osasungarriago bat ere izateko aukera. Nik batez ere, azpimarratu nahi ditut proiektuaren ikuspegi, plegu teknikoetan jasotzen den, proiektu soziala, guretzako apustu badelako santueneko auzoari begira, bertako kudeatzaileari ere ematen diogun rola ez da soilik taberna baten kudeatzailea, ez da soilik jatetxe baten kudeatzailea, kudeatzaile horrek ezartzen dio horri bete behar bat ezartzen diogu auzozaintza proiektuaren parte izatera, hor dauden batzordean parte hartzera, Usurbilgo udalak bideratua daukan zaintza ekosistemaren parte izatera, azken batean, hemendik ere sustatu nahi den funtzioa bada, auzoan eragile komunitario bat izatearen funtzio hori ere bideratzen ari gara lizitazio honen bidez. Bestelako aspektu batzuk nabarmentzearren kontratuaren iraupena 3 urtekoa izango da hasiera batean, gehi beste 2 urtez luzatzeko aukera, gehi 2. Eta Hartzabalekin egin genuen bezala, egia da orain arte jubilatu tabernetako gastuak, udalak ordaindu izan ditu,
bueno, gure ustez pixka bat hori ere bai, hartzalen egin bezala, hemendik aurrera kudeatzailearen gain geratuko dira argindar, hondakin, terraz, bai, gisa honetako gastuak, eta beraz, bueno, Santueneko tabernaren kanonak ere orain arte oso kanon baxuak izan dira, nahiko simbolikoak izan dira, eta horren bueltan ere orain arteko kanonaren bueltan ezarri dugu oraingo hau ere 50 euroko kanona. Esan bezala, 50 euroko kanona, gastuak bere kontu, baina gure ustez importantenak diren bi derrigortasun. Bat, jantoki komunitarioa eskaintzeko betebeharra, eta bi, auzoan eragile komunitario izateko betebeharra. Bai, taberna kudeatzaile soila izatetik, auzoan eragile izatera, auzozaintzaren eragile izatera, pasatuko ginateke. Eta gure, bueno, asmoa da, gaur plegu hauek onartu eta bihar bertan, bai, plataforman eskegi, eskaintzak egiteko epea alik eta azkarren zabaltzeko. Uztaila izango litzateke epea horretarako, abuztuan sartzen gea, ia nahiko inabil, eta asmoa litzateke irailan urria aztertu, egon daitezkeen proposamena, kontratazio mailak eta bar, eta urrirako kontratu hau bideratu ale izatea. Bitarte horretan, bueno, dakizuen bezala ere, obrarekin nahi gea, lehen osan dut, lanketa bat egin dugu, lanketa horretan zehaztu dira, bai, espazio horren erabilerak eta eskaini nahi dugun zerbitzua zer dan, beraz horren araberako proiektu bat ere eskatu genuen, eta proiektu horren araberako ere, obrak ere bideratu nahi ditugu, hilabete hauetan beraz, bueno, hor paraleloki jungo dira obrak, eta lizitazioak helburua litzateke, bai, biak, bueno, ez dakit, gai izango gehan bai, tempusetan kuadratzeko, baina, bueno, ez, ikuste genuen, obrak egin eta gero lizitazioa gehiegi luzatuko zela, badakigu auzoan badagoela behar bat, badagoela urduritasun bat, azkenean badakigu taberna horrek, espazio horrek, zer nolako rola jokatzen duen auzoan, momentu honetan horixe bakarri dago, auzoaren kanpoaldean badago beste taberna bat, ez dago, horrek izugarrizko taberna horrek irikita oteak, izugarrizko bizipoza ematen dio auzoari, auzotarrak presa sartu digute, eta presa horri ere erantzun nahian horregatik ari gara, udana aldan moduan azkartzen. Eta beraz, bueno, horregatikan paraleloki landu nahi dugu lizitazioa eta obra, eta horregatik ere lizitazioen eranskinean ere badaude pixka bat landu diren planoak eta barrez, hor taberna espazio honekiko interesa izan dezaketenek ere behintzat ikusteko, ez fisikoki, ez baino bai behintzat planotan, bai gune horrek, bilgune horrek hartuko duen itxura. Eta, bueno, seguraski alderdi edo aspektu gehiago egon daitezke aipatzekoak, niri hauek iruditu zaizkit importantenak edo nabarmendu nahi nitunak, ez dakit zuen aldetik, alderarik dagoen, zerbait aipatu nahi dezuen, edo... Guk jaso dugu, pleguak jaso genitxun, eta aztertu dugunaren arabera, denbora eman duzkunaren arabera, bideragarritasun ekonomikoan inguruan, zalantza ditugu, ze txosten ekonomikoak aurreikusten dau urteko 180.000 euroko diru sarrerak egongo diela, eta 23.000 euroko ustiapen emaitza aurreikusten da, baina aurkeztutako dokumentuetan, hori ez da zehazten nondik atatzen dien, ez nola eragingo dien besta kontratuan, kontratu honek berak dakartzan bete beharrak. Jantoki komunitarioa, presio murriztuak, adineko jarreta berezia, udalarekin koordinazioa, garbiketa, hondakinak, hornidura, langileen nahikoa izateko bete beharra. Eta, ez dugu esaten kontratua bidera zinadanik, hori ez dugu esaten, baina bai, bideragarritasuna ez dauela behar bezain sendo justifikatuta. Ze margina nahiko txikia da, dauena.
eta diru sarrerak aurreikusitako baino txikiago badie, edo langile energia mantentze edo zerbitzu komunitarioen kostuak zertxo baita igotzen baldin badie, ba, oreka ekonomiko hori arriskuan jar daiteke, eta guzti honegatik abstenitu egingo gara. Zerbait aipatu nahi duzu, edo... Txostenan inguruan, txostena sinplea da, txostena atzetik beste, zifra batzu daude, egila da, txosten hau egiterako orduan, ez degula izan, edo ez detela izan kasuan, Hartzabalen geneukan informazioa, bai, Hartzabalen kasuan, beste makidunari eskatu izan zaizkio, azken 2 urtetako imposto soziedadeko impostuak eta bezaren aitorpenak. Kasu honetan ez geneukan informazio konkretua taberna honetan egondan emakidunaren informazio hori, ez zegolako inor, eta orduan erreferentzia gixara, pixka txostenan aipatzen da, hartu da, inguru edo usurbilen, bai, tamaina hortako tabernetan, soziedaden impostotan deklaratzen dituzten volumena, bai, negozio volumena. Negozio volumena, 300-etikan edo 400-era iristen dian taberna batzu da daude, baina gutxi gora bera, ikusita, ze eremutan kokatuta dagoen, eta pixka kanpoaldean dagoela eta hori, pixka berago jo da, eta 180.000 eurotan estimatu egin da. Estimazio horretan ere kontutan izan dira langile gastuak, hor dago, naiz eta zehaztuta ez dagoen, gutxi 2 langile terdi konsideratu dira, tartean sukaldaria, langile kostu horiek ere estimatzeko, Gipuzkoako hosteleritzako soldata konturan izan dira, naiz eta, ez dakigun gero, azken batean zenbat langile kontratatuko ditun. Eta bi erreferentzi egila da, pixkat estimazio nahiko airea botatakoa dela, ez daukagulako datu konkreturik. Eta lo único bai komentatzea, esaten zen duen horren arabera irabazi gutxi ditula, baina, azken finean udalak hartu duen erabakia da, nik txosten horretan diot, 1.000 eurotan edo 900 eta piko eurotan jartzen den muga, pixkat bideragarria, hortikan gora kobratzea ez litzatekela bideragarria, datu horien arabera, eta azken finean udalak hartu duen erabakia da, beste puntaraino joatea, hau da, 50 euro bakarrikan eskatzea, hasieraz, gero ikusiko dugu, bertara presentatzen dianak ze kanon presentatzen duten, orduan, irabazi margina horrek handitu egiten dio, udalaren erabakia da, ikusita ez dauzkagula datu horiek, irabazi margina tope ematen dizut, horren arabera, eta gero, emakidun bakoitzak edo presentatzen duen lizitatzaile bakoitzak, pentsatzen dut eukiko dula bideragarritasun osatuago bat, banketxean dirua eskatu behar bali madu, eta horrelakoetan, beraiek ere laguntzen dizutelako hori egiten, eta horrek beraiek eskuak ez dituzte ere sutan jarriko. Orduan, nik uste esplikazioan ere aldetik txostenaren inguruan hori. Bai, eta justu, esan dakoa, esan abiatu nahi dugun proiektuak ez dauka zer ikusirik nolabait orain artekoarekin, bai, orain artekoa izan dalako ohiko, bai, jubilatu taberna baten kudeaketa, eta esplikatzen saiatu naizen bezala izaera horretatik gehiago, ez, auzo bilgune bat izatea nahi dugu, eta oso fokalizatua auzo zaintza proiektuarekin. Guretzako Santuenea bezalako auzo batean oso importantea da, sartzen ari den auzo batean gaude, eta badago gainera komunitate oso indartsu bat, komunitate oso sensibilizatu bat gai honekin, eta auzo zaintza proiektuaren barruan, izugarrizko gogoa eta ilusioarekin lanean ari dena. Eta beraz, ikuste genuen zergaitik ez, aukera berri bat, iriki Santuenean zentzu horretan. Eta saiatu geha, gorkak eman ditun datu horiek eskutan ere, kanon aldik eta txikiena guretzako benetan helburua delako hor proiektu hau gauzatzea. Eta egia da bete behar batzuk finkatzen dizkiogulako, egin dugu minimora ekarri kanona. Praktikamente, hori ere izan da azken urteetan, uste dut aurreko lizitazioan, 100 euron bueltan ibili dala, baina esan dakoa guk ere lizitazioan jantoki komunitarioa astean minimo 2 edo 2 eskaintzea esaten dugu. Zerbait berria da, ez dakigu zerbitzu horrek zer nolako harrera izango duen auzotarren arten, finkatu dugu, ez? Menua 6 euro izatea, a priori, esatezu joen horrez, ez dakigu, orduan behar dugu bide bat urratu, proban jarri,
eta gero ere, behin proban jarrita, ondorioak atera. Hau ez dalako erreferentzi batzuk ere izatea zaila zan, esan bezala ez dalako ohiko taberna jatetxe bat, bai? Baina hori ere bada, bale? Orduan hor, bueno, guk gure aldetik saiatu gea, balik eta erreztasun gehienak ematen, baita ere erreztasun ekonomikoak, proiektu hau bideragarria izan dadin ere ekonomikoki, eta izan dadin proiektu erakargarri bat, halako proiektuetan interesa izan dezaketen bestelako, bueno, kudeatzaileentzako, bale? Eta hori da izan da apustua, eta ikusiko dugu, proiektu berritzaile baden aldetik usurbilen behintzat, ikusiko dugu, bueno, zer nolako harrera duen, zer nolako arrakasta duen, bideragarria den ekonomikoki ez, eta horregatik, bueno, ez, lizitazioaren iraupena ere, ez dugu egin 3 urteko iraupena ere horregatik planteatu dugu. Behar dugu proban jarri, behar dugu proiektuek ere denbora behar dute, eta, bueno, iruditzen zitzaigun ere 3 urteko denbora margen nahikoa badela, ondorio batzuk ateratzeko, eta eskuartean ere izateko ondorio objektiboak, eta baita ere ikuspegi ekonomikotik ere. Eta horregatik jarri dugu 3 gehi bi, esan bezala, bueno, proiektuak izango ditu bere jarraipen batzordeak, jarraipena egin beharko zaio, eta orduan, bueno, ulertu ezak zure kezka, Xabi, baina guk ere badaukagu kezka hori, en el sentido de, esaten nuen bezala, pixkat zerbait berria delako, eta gure aldetik, berria eta bide bat urratzeagoaz usurbilen, eta ikusi dugu auzoan bazegola horretarako gogoa eta premia, eta bide eman nahi diogu modu honetan. Horre, bixon azalpena entzun da, abstenitzeko asmoa zaukogun, baina egia da, azalpenak entzun da kontra bozkatzeko gogoa desarte jatela. Ikusten danez, nahiko berde dau, prixak atera da, zuek bez arantzan handia dauko zue, orduan, ez da egitetan izango logiko haua, atzeratu, ondo landu, ondo pentsatu eta ondo zehaztu gauza danak, eta ondoren ateraia segurtasun handioarekin. Bakite auzotarrek eskatutako gauza dela, eta behar hori badauela, eta zerbitzu hori lehenbailen eman behar dela. Baina, abstenitu dengo gara, baina jako iruditzen, gaina diktaminatu bari dator, diktaminatu damen batzordean bertan, ez da egit, prixak ateran gauza bada, eta iruditzen jaku zuhurtziaz jokate izango zala, pausa bat egin, ondo aztertu eta gero atera. Edozein kasutan, abstenitu egingo gara. Petri, zerbait aipatu ez? Bueno, zuzenean bozketara pasako gea, Santuenea Bilgunea ustiatzeko zerbitzua kontratatzeko espedienteari onarpena ematearen alde, 9 boto aldeko, kontra eta abstentzioa. 3 abstentzio. Beraz, onartzen da Santuenea auzoko bilgunearen kudeaketa eta bilgunea ustiatzeko zerbitzua kontratatzeko espedientea. Zortzigarren puntuan, Beterri Buruntzako eskualdeko inklusio estrategia garatzeko erakunde arteko lankidetza hitzarmena onartzea. Bueno, ikusten dezuen bezala, Beterri Buruntzako eskualdean inklusio estrategia bateratu bat sustatu eta garatzeko erakunde arteko lankidetza hitzarmena dakarkiguna, Beterri Buruntza osatzen dugun udal guztiok, Beterri Buruntza mankomunitatearekin sinatuko deguna. Bueno, batzordean ere honen inguruan aritu izan gara, aipatu nuen aspaldi nola eskualde mailan genuen lan mai bat eratua eta martxan zegoena, eskualde mailako gizarte bazterketako egoerei aurre egin eta inklusio eredu eta estrategia bat finkatzeko gogoak ere batu gintun,
Ikuste genuen hor, zijoala lanketa horrek aurrera egiten ari zala eta lanketa horrek eskatzen zuela gune hori, lan mahai horri, txapel instituzional bat jartzea, eta ikuste genuen egokia izan zitekeela, lan mahai hori kokatzea bai beterri buruntzako mankomunitatearen barruan. Batez ere ikusten zialako bi zeregin. Batetik, eskualde mailan finkatu bertzala esaten nuen bezala, guztion artean inklusiorako estrategia bat, horrek eskatuko zigula kontratazioren bat egitea, prozesu horretan lagundu diezaguken enpresa bat kontratatzeko eta abar, eta era beren ikuste genuen ere, diru laguntzak estrategia horren garapenerako, implementaziorako diru laguntzarik eskatu beharko balitz, behar genuela ere entitate juridiko bat izan, diru laguntza horien kudeaketarako eta diru laguntza horiek eskatzeko. Beraz, pixkat behar horietatik eratorri zan gisa honetako hitzarmen bat egiteko planteamendua, eta, ni uste importantea dela, hemen gaur ekartzen dugun puntua, eta garai zail eta konplexu honetan, erakunde guztiok sentitzea beharra gogoa elkarrekin aritzeko zer eta inklusio gaietan, uste dut, badela txalotzekoa, lortu dugun adostasuna, eta gaur ekartzen dugun hitzarmena, udal guztien arteko hitzarmena mankomunitatearekin egingo duguna, gai hori heltzeko. Orduan, a priori hitzarmen honek atea irekiko dio gure buruari denbora bat emateko estrategia horren definiziorako, eredu horren definiziorako, eta eredu horretatik eta bide horretatik eratorriko diren eskualde mailan martxan jarri beharreko zerbitzuak zeintzu diren ze personago guzti horren definiziorako, eta gero ikusiko dugu, gai hau mankomunitateak kudatu behar badu, seguraski horrek eskatuko digu mankomunitateko estatutuetan ere aldaketak egitea, baina behin hori etorriko da gero, behin finkatzen dugunean denon artean zein den eskualde mailako esan bezala inklusio estrategia eta hortik eratorriko diren eskuartzea, kudeaketak, zerbitzuak, aurrekontuak eta bar eta bar. Eta beraz, lanketa horri ekiteko, konpromiso hartzen dugu hitzarmen lankidetza hitzarmen honen bidez. Hola, laburrean, edukiak aipatu izan ditugu batzordean, ez dakit zuen aldetik, zerbait aipatu nahi duzuen, edo? Lehenik eta behin esatia bozkatzera datorren hitzarmenaren aldeko botoa emango dugula, eta guretzat, PNV-rentzat argi dago gizarte inklusioa ez dela udal bakar batek bakarrik erantzun dezakeen erronka bat. Horregatik ezinbesteko dira erakundeen arteko lankidetza, ikuspegi partekatua eta epe luzeko plangintza. Hitzarmen honek norabide horretan egiten du aurrera, beterri buruntza mailan estrategia bateratua diseinatzeko aukera ematen duelako, baliabideak hobeto koordinatzeko aukera ematen digulako eta herritarrei erantzun eraginkorrak eskaintzeko aukera ematen digulako. Gipuzkoako Foru Aldundiak eskualdeko bazterketaren diagnostikoa egin zuen eta denbora da mailara mailan gai hau lantzen ari garela, ez? Eredu arrakastatsuak baditugu gertu, dagoeneko martxan ipini direnak, adibidez Zarauzeko udala, eta egindako ibilbidean, ejemplo aproposa izan dena eta jarraitzen duena. Lehen zirriborroari egin zaizkion ekarpenak eta zuzenketak txertatu dira, bereziki alor ekonomikoan eta diru laguntzaren kudeaketari buruzkoak. Eta gure ustez, politika honak ez dira improvisatzen eta kasu honetan elkarlanean erekitzen dira eta datuetan oinarrituta gainera. Beste kasu askotan ez bezala, kasu honetan akordioak bilatu nahi izan dira eta erakunde ezberdinen artean gainera. Horregatik, lankidetza funtsezkoa dela uste dugu, eta horregatik, lehen esan dudan bezala, gure botoa baiezkoa izango dela, eta gainera espero dugu herritarrentzako tresna erabilgarria izango dela. Petri, zerbait aipatu nahi duzu? Orduan bozketara pasako gea.
esandakoa Beterriburuntzako eskualdeko inklusio estrategia garatzeko erakunde arteko lankidetza hitzarmenaren alde. 12 boto aldeko, beraz, aho batez onartzen da Beterriburuntzako eskualdeko inklusio estrategia garatzeko erakunde arteko lankidetza hitzarmena. 9. puntuan, foruen abolizioaren 150. urteurrenaren eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren inguruko mozioa daukagu. Mozio hori EAJak eta EH Bilduk elkarrekin aurkeztutakoa da, eta beraz bazuei emango dizuet hitza. Foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta zioen azalpena. 2026. urteak garrantzi historiko eta politiko berezia du Euskal Herriarentzat. Izan ere, beste zenbait mugarriren artean, hala nola Eusko Jaurlaritza eratu zela 80 urte betetzen dira, aurten bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21eko foruen abolizioaren 150. urteurrena, eta bestetik, 1976an Bergaran bildu zen alkaten mugimenduaren 50. urteurrena. 1876ko uztailaren 21eko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimenaren abolizioa ekarri zuen. Bigarren Karlistadaren amaieraren testuinguruan. Nafarroa garaiaren kasuan, foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen. 1851ko lege hitzartuaren bidez, lehen Karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789-1790 urteen artean, Frantziako iraultzaren eskutik, Lapurdi, Nafarroa Ohera eta Zuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. 3 prozesu horiek, bakoitza bere une historikoan eta bere berezitasunekin, Euskal Herriko lurraldeek mendeetan garatutako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ekarri ziren. Eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalaren lurralde artikulazioaren eta autogobernuan. 1876ko abolizio hartatik mende bat geroago, 1976ko uztailaren 21ean, frankismoaren amaieraren testuinguruan eta trantsizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren. Alkateen mugimendu hark foruen abolizioaren mendeurrena baliatu zuen Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. 1976ko adierazpen hartan jasotako espiritua gaurkotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da. Eta gaur egun ere, udal erakundek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute. Bergaran, izan ziren alkateak eta zinegotziek aitortu zuten ez zitzaiela samurra gertatu herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara ematean beren gain hartu zuten erantzukizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herriaren eskubide politikoak iraungi ezinak eta ukaezinak direla. Auziaren benetako funtsa ez bait zegoen foraltasun zaharrean. Eskubide historiko horiek eguneratzeko baizik. Foruek adierazten zituzten subiranotasun eremuak Euskal Nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzean alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere, desafio berriekin beharrez aurkitzen gara eta argi aldarrikatu nahi dugu etorkizuneko gizarte erronkei erantzun baikor bat eman ahal izateko. Euskal herritarren ahotsak bere lekua behar duela, hitzaren eta erabakiaren jabe behar dugula izan. Oso garrantzitsua da une hau hartu behar ditugun erabakietan asmatzeko. Erantzukietasun politiko eta sozialaren garaia da. Gure herria eta bere jendea aurrera ateratzeko ordua. Garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subiranotasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka horiek guztiei ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin.
Gaurko auziek gaurko tresnak eskatzen dituzte, eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroiman historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuari inguruko eztabaida politiko eta instituzionala elikatu behar du. Horregatik guztiagatik, Usurbilgo udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Bergarako udalak, hau gaizkiago. Usurbilgo udalak. Usurbilgo udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urte aurrenaren eta foruen abolizioaren 150. urte aurrenaren oroitzapenarekin. Eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa, Bera eta Zuberoa Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zela 1789 eta 1790 artean. Horrez gain, aitortzen du 1851 Nafarroa garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zuela. Era berean aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi. Ez da herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabaki deusestatu ere ez. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasuna eta nazio izaera duen herria dela. Historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu. Bi estatuetan kokatuta eta gaur egun 3 eremu juridiko politiko ezberdinetan antolatuta dauden 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea gaur egungo behar demokratiko sozial eta instituzionaletara egokituaz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historioan izan duten eginkizun erabikigarria, berezike foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan. Eta konpromisoa hartzen du, etorkizunean ere Euskal Herrian eraikuntza demokratikoan, erakunde demokratikoaren rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. 6. Udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuarekin alkateen mugimendua gogoraratzeko. 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Batzordean aurreratu genuen bezala, mozioaren aurko bozkatuko dugu. Gure iritziz mozio honetan azaldutakoak ez duelako Euskadiko gizarte guztiak ordezkatzen. Orduan, bozketara pasako gea, foruen abolizioaren 150. urte hurrenaren eta alkateen mugimenduaren 50. urte hurrenaren inguruko mozioaren alde. 11 boto aldeko, Kontra. kontrako boto bat. Ondorioz, onartzen da foruen abolizioaren 150. urte hurrenaren eta alkateen mugimenduaren 50. urte hurrenaren inguruko mozioa. 10. puntuan, beste mozio bat edo mozioak, Usurbilgo pediatra plazaren egonkortasuna sustatzeko taren estaldura errazteko neurriei buruzkoa. Kasu honetan, bai bat eta bai bestea diktaminatu gabe datoz, eta beraz aurrena bozkatu behar dugu, gai hau ordenean sartzea. Beraz, gai ordenean sartzearen alde. Bai boto aldeko, onartzen da 10. puntua gai ordenean sartzea. Hemen badaukagu jatorrizko mozio bat EAJ taldeak aurkeztu zuna,
eta gerora dago, bueno, ez dakit nola deitu, mozio horri erantzunez, kontramozio bat edo osoko zuzenketa bat. Bueno, idazkariarekin konsulta eginez, pixka bat nola dijoazten kontu hauek, alde batetikan jatorrizko lehenik eta behin EAJ-ko taldeari emango diotitza jatorrizko mozioa zuena delako, eta beraz aurrena zuena irakurriko deu, eta gero H Bilduk aurkeztu duen mozioa, bai, irakurriko genuke, eta gero bozketa egiten da, bale? Bozketa egiten da aurrena kontramozioa bozkatzen da, eta gero jatorrizko mozioa bozkatzea omen da. Orduan, bueno, horiek beraz, egingo detena da, balenik eta behin EAJ-ari eman hitza. Eskerrik asko. Usurbilgo pediatria plazaren egonkortasuna sustatzeko eta haren estaldura errazteko neurriei buruzko mozioa. Zioen azalpena. Usurbilgo haurrek eta haien familiek kalitatezko osasun arreta jasotzeko eskubidea dute. Eta horren barruan berebiziko garrantzia du pediatria zerbitzu egonkor, hurbil eta jarraitua izateak. Azken urteetan, Euskal Autonomia Erkidegoan eta oro har osasun sistema publikoan gero eta nabarmenagoa da mediku espezialista batzuen falta, bereziki lehen mailako arreta eta pediatrian. Profesional horien eskasiak zailtasunak sortzen ditu zenbait plaza betetzeko eta egonkortasunez mantentzeko, batez ere estaldura saileko plazen kasuan. Testuinguru horren barruan kokatzen da Usurbilgo Osasun Zentroko pediatria plazaren egoera. Azken hilabeteetan, plaza horrek estaldura zailtasun nabarmenak izan ditu. Plaza estaltzean lortu den arren, profesionalen joan etorriak maiz gertatu dira eta hainbat unetan beste zentro batzuetako baliabideekin osatu behar izan da zerbitzua. Hala ere, azpimarratu beharra dago, Osakidetzak uneoro bermatu duela pediatra arreta bereziki Lasarte Oriako Osasun Zentroko profesionalen laguntzekin. Egoera honek agerian uzten du ordea, zailtasunak daudela plaza hori behar duen egonkortasuna emateko. Horregatik, beharrezkoa da erakunde guztien arteko lankidetza sustatzea. Profesionalak erakartzeko eta herrian epe luzera finkatzeko neurri osagarriak aztertuz. Bestalde, etxebizitzan inguruko gaur egungo egoerak alokairu eskaintza mugatuak eta presioen garestitzeak zailtasun gehigarriak sortzen ditu hainbat profesional erakartzeko eta herrian finkatzeko. Horregatik, administrazio publiko guztiek, bakoitzak bere eskumenen esparrutik, konponbideak bilatzeko eta erakundeen arteko lankidetza sustatzeko ardura dute. Ildo horretan, Usurbilgo udalak bere baliabideak eta aukerak kontutan hartuta, pediatria plaza hori erakargarriagoa bihurtzen lagun dezaketen neurriak azter ditzake. Beti ere Osakidetzarekin lankidetzan eta indarrean dagoen araudia errespetatuz. Horren bestez, Usurbilgo udalbatzak honako erabakia hartzea proposatzen da. Lehenengoa, Usurbilgo udalak bere kezka adierazten du mediku eta pediatria espezialisten gabeziak sortzen dituen zailtasunen aurrean, eta bereziki Usurbilgo pediatria plazaren egonkortasuna bermatzeko beharraren aurrean. Era berean, Osakidetzari eskatzen dio lanean jarrai dezala plaza horren estaldura egonkorra lortzeko eta herritarrei kalitatezko zerbitzua eskaintzen jarraitzeko. Bigarrena, Usurbilgo udalak konpromiso hartzen du udal jabetzako etxebizitza baten erabilera pediatria plazaren estaldura errazteko baliabide gisa aztertzeko. Alokairu simbolikoaren edo antzeko formula baten bidez, beti ere bideragarritasun juridikoa, ekonomikoa eta teknikoa bermatzen bada. Hirugarrena, Usurbilgo udalak Osakidetzarekin elkarlanean jardungo du neurri hori eta plaza erakargarriagoa egiteko lagungarri izan daitezkeen beste aukera batzuk aztertzeko. Laugarrena, horretarako beharrezkoak diren txosten eta azterketak egin ondoren eta emaitzak aldekoak badira, udalak dagokion lankidetza hitzarmena edo tresna juridikoa sustatuko du Osakidetzarekin. Bosgarrena, mozio honen edukia Osakidetzari Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari helaraztea. Aurrena hitza emango diot EH Bilduri eta gero zuri. Nahi badezu. Mozioaren aurreko azalpena. Hasteko, eskertu nahi dugu Usurbilgo pediatrako lanpostua estaltzeko dugun arazoa udal bilkurara ekarri izana. Ez da lehen aldia gai hau lantzen duguna, eta berriro ere ekarri bada arazoa konpondu ez denaren seinale. Hala ere, aurkeztu den mozioa ezin dugu bere horretan babestu. Izan ere, onartuko bagenu, herrian pediatria zerbitzuarekin dugun arazoaren muina desbideratzeko arriskua legoke. Horregatik, egokiago deritzogu mozio alternatiboa aurkeztu dugu.
Zalantzarik gabe, Usurbilgo pediatria zerbitzuan gertatzen ari dena herri gisa dugun gabezia da, eta heldu beharreko erronka. Erronka horrek guztion elkarlana eta inplikazioa eskatzen ditu, naiz eta gaiaren ardura eta eskumen nagusiak Eusko Jaurlaritzaren eta Osakidetzaren esku egon. Usurbilgo udalak eta alkate honek hainbat ahalegin egin dituzte azken hilabeteotan herriko osasun zentroan pediatria zerbitzuaren egoera bideratzeko. Izan ere, oraindik arazoari ez zaio konponbide egonkorrik eman, eta okerrena dena kronifikatzen ari da. Izan ere, berriro ere utxik dago plaza eta Lasarte Oriako anbulategira bideratzen ari dira Usurbilgo haurrak, horrek suposatzen duen guztiarekin. Herriko gurasoekin harreman zuzenean gaude, eta esaten digutenez, pediatra falta hau kalte larriak eragiten ari da. Diagnostiko eta tratamenduetan atzerapenak, prebentzio kontroletan murrizketa, gertutasun ezagatik familien lana eta bizitza pertsonala uztartzeko zailtasunak eta bar. Egoera hau berriro ere zenbat luzatuko den ez dakigu. Usurbilgo udala Donostialdeko Osiko lehen arretako arduradunekin harreman etengabean dago, eta Lore Bilbao Osakidetzako zuzendari nagusiari ere igorri zaio gutuna Usurbilen pediatria zerbitzuarekin dauden gorabeheren berri emanez eta bilera bat eskatuz. Haatik ez dugu artean inolako erantzunik jaso. Edonola ere, orain arte bezala, hemendik aurrera ere Usurbilgo udala lanean jarraituko du. Erakunde eta eragile guztien lankidetza bilatuz. Dena den, ezin dugu arazo hau lanpostu jakin baten estaldura huts gisa ulertu. Azken urteetan ez da behar bezalako apusturik egin lehen mailako pediatria indartzeko. Ikusi dugu nola pediatria espezialisten falta estaltzeko, familia medikuen kontratazioa lehenetsi den kasu askotan, eta horrek pediatria espezialitatearen aitortzan eta garapenean eragina izan duela. Era berean, lehen arretak urte luzez peiratu ditu behin-behinekotasuna, lan baldintza eskasagoak eta egonkortasun falta. Horrek zaildu egin du profesionalak erakartzea eta fidelizatzea. Gaur egun, lehen arretako pediatriaren erakargarritasuna handitzeko neurri egiturazkoak behar dira. Lan baldintzak hobetzea, kontratazio eredua berrikustea, ikerketa eta prestakuntza aukerak sustatzea eta lehen arretaren prestigioa berreskuratzea. Usurbilgo udalaren ikuspegitik lehen arreta sendoa izatea ezinbestekoa da. Tokiko erakundei eta osasun publikoari buruzko araudiek udalerriari osasunaren sustapenean, prebentzioan eta komunitatearen zaintzan zeregin garrantzitsua aitortzen diote. Horregatik, herrian lehen arreta indartsua izatea pediatria barne funtsezkoa da. Hala ere, pediatria lanpostuaren egonkortasuna eta profesionalen atxikipena ez dira udalaren eskumeneko gaiak. Udalak lagundu dezake eta erraztasunak eman ditzake, baina arazoaren konponbidea ezin da udalaren gain utzi. Horregatik, beharrezkoa da Osakidetzak eta Osasun Sailak euren eskumenetatik neurriak hartzea. Horren bestez, honako mozio alternatiboa proposatzen dugu. Mozio proposamena. 1. Usurbilgo udalak konpromiso hartzen du Donostialdeko erakunde sanitario integratuko zuzendaritzari beste bilera bat eskatzeko. Herrian, pediatria zerbitzuarekin dagoen egoera aztertu, ematen ari diren urratsen berri jaso eta konponbideak lantzeko. Beharrezko ikusten dugu udal ordezkaritza zabalarekin batera bilera horretan herriko guraso taldeak ere parte hartzea. 2. Usurbilgo udalak eskatzen dio Osakidetzari lehen arretako pediatria erakargarriago egiteko beharrezko neurriak har ditzala. Bereziki, kontratazio eredua eta lan baldintzak hobetzeko bidean. Eta plantillen errealitate soziala eta feminizazio maila kontuan izan ditzala. 3. Usurbilgo udalak idatzi bat helaraziko die Eusko Legebiltzarreko talde politikoei herriko pediatria zerbitzuaren egoera azalduz. Eta Osasun Sailari eta Osakidetzari konponbideak eskatzeko beharrezko ekimenak susta ditzaten eskatuz. Halaber, talde politikoei eskatuko diegu Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean Usurbilgo egoeraren gaineko azalpenak emateko aukerari bide emateko. 4. Usurbilgo udalak konpromisoa hartzen du bere eskumenen baitan osasunaren sustapena eta prebentzioa indartzeko programak garatzen jarraitzeko lehen arretako profesionalekin, herriko eragileekin eta komunitatearekin elkarlanean osasun komunitarioaren ikuspegia sendotuz. 5. Halaber,
Udalak aztertuko du beti ere bere eskumenen baitan eta diskriminazio egoerak saihestuz, herriarentzat estrategikoak diren lanpostuetara profesionalak erakartzea eta atxikitzea erraz dezaketen neurriek martxan jartzeko aukera. Beti ere, Osakidetzak hala eskatuko balio. PSeren txanda, zerbait Bai, por un lado, en cuanto a la moción presentada... Altuxio izin dezakezu, Bai. ez dut entzuten ondo. Bai. Orain bai. Bai. Bueno, en cuanto a la moción presentada por el PNV, nos vamos a abstener porque así como que compartimos plenamente la parte expositiva en cuanto a la problemática real que hay para el cubrimiento de plazas, no solo en Usurbil, sino en más sitios, y compartiendo totalmente la necesidad de colaboración entre instituciones, bueno, tenemos dudas en cuanto a algunas de las soluciones que se plantean en la moción. Y respecto a la contramoción o moción alternativa presentada por H. Bildu, también nos vamos a abstener en este caso porque ponemos en valor el ofrecimiento de seguir colaborando y seguir teniendo presente la problemática que hay para la cubrición de las plazas, pero no terminamos de entender la fotografía o el planteamiento que hacen aquí de la situación, porque entendemos que la situación es mucho más global y por eso de ahí nuestra abstención. Lehenik eta behin, argi utzi nahi dugu guretzat Usurbilgo familien kezka erabat zilegia dela, eta ez dugu inondik inora arazo ukatzen, eta ez dugu esaten besta inondik inora gauzak hobetu ez dienik, osea, hobetu behar ez dienik. Usurbilen pediatria plazen egonkortasunekin arazoa dagoela, hori evidentia da, eta arazo horrek eragina daukola familien bizitzan ere bukaezina da. Baina gauza bada, arazo bat aitortzea eta beste bat oso ezberdina da demagogia egitea. Eta guk bigarren horretan ez dugu parte hartuko. Gaur egun pediatria arreta bermatuta dau, batzuetan Usurbilan eta beste batzuetan Lasarte Oriako Osasun Zentruan, bertako profesionalen laguntzakin, eta gure mozioan ere hori jasotzen da. Osakidetzak uneoro bermatzen dauela pediatria zerbitzua eta pediatria arreta, bereziki Lasarte Oriako profesionalekin. Hori esateak ez dago esan nahi egoera ideala danik, inondik inora, guk nahiko hauen pediatra arreta Usurbilen ematia eta eguneko egunean modu egonkorran eta jarrituan, hori da gure nahia, baita familien nahia, eta hori da Osakidetzaren nahia ere. Baina Usurbilek pediatria plaza bat ja esleituta dauko, hemen plaza hori existitzen da eta Osakidetzak plaza hori betetzeko borondatea eta nahia dauko. Beraz, mozioan murrizketaz hitz egitea gezurra izateaz gain, ardurabekeri galanta iruditzen jaku, ze murrizketa izango balitz zerbitzua desagertu egingo zen, edo murrizketa izango balitz Usurbilgo aurrei arreta ukatu egingo jakien eta hori ez da inondik inora gertatzen, ondo dakizuen bezala. Gertatzen dana da, plaza hori egonkortasunez betetzeko zailtasun handiak dasela, eta hori ez da Usurbilgo arazo isolatu bat, pediatria falta arazo orokorra da, Osakietzan ez bakarrik osasun sistema osoan gertatzen dana, horregatik ni ustot errealistak izan behar dela eta ez demagogoak. Pediatria bat Usurbila etortzeak ez du udalak erabakitzen, baina ez da Osakietzak era. Azken batean profesionalak berak erabakitzen dau, nun egin nahi dagoen lan. Eta hor dago benetako galdera. Zer egin dezakegu Usurbilgo plaza erakargarriagoa izateko? Instituzioen guztien aldetik, ez bakarrikan Osakidetzaren aldetik, badakigula eta hori argi dau, eskumena osasungintzan, Osakidetzan ala. Guk horri erantzun bat eman nahi genion eta proposamen zehatz bat egin dugu gure azpen proposamenean dala udalak azter dezala. Ez dugu esaten udalak ipini dezala edo udalak egin dezala ez. Azter dezala
udal jabetzako etxebizitza baten erabilera pediatria plaza hori estaltzen laguntzeko baliabide gisa, alokairu simbolikoaren edo antzeko formula baten bitartez. Beti ere, bideragarritasun juridikoa, ekonomikoa eta teknikoa bermatuz. Eta hori da gure planteamendua. Pankarta gutxi hau eta irtenbide gehiago. Eta EH Bilduk dio pediatria plazaen egonkortasuna ez dela udalaren eskumena, bai, hori dano dakigu. Baina galdera zuzena izango litzake, eskumena ez izateak ez du nahi esan udalak ezer egin ezin dauenik. Edo behintzat, borondatea daukonik. Udalak borondate baldin baduko, egin dezake gauza asko pediatria plaza hori erakargarriagoa izateko. Horretako borondatea eduki da eta horretako nahia egon bida eta hori ez dugu ikusten. Erraztasunak eman leike eta hori dugu proposatzen duguna. Udala Osakidetzarekin elkarlanean mantentzia eta udalari eskatzen dut bere zatia egin dezala. Bere zatia egin dezala, udala kasu hontan argi dau, egin leikela, beraz, esan bezala borondate kontua da. Eta galdera da, zuek ahaldo zuen guztia egingo zuen arazoari konponbide bat emateko. Hori galdera. Bilduk bere emendakinean dio Donostialdeako esiko zuzendaritzarekin bilera bat eskatu dauela eta Osakidetzako zuzendaritza nagusiari gutuna bidali zaiola, baina behintzat gu daukagun informazio arte eta gaur goize arte behintzat Donostialdeko zuzendaritzari nagusiari esaio ofizialki inolako gutunik edo bilera eskaerarik iritsi. Ez dakit gutun hori bidali dozuen, eta bidali baduzu ez dakit nora, baina ofizialki zuzendaritzari esaio ezer iritsi. Eta gure ustez nahiko larria da. Zuzendaria beste udalerri batzuekin bildu da, Errenteria, Oiartzun, Lasarte Oria, baina noski udalerri horreik lehendabizi eskaera ofizial bat egin dute bilera bat egiteko. Beraz, galdera erraza da. Benetan bilera hori eskatu baldin bada, non dago eskaera ofiziala? Denan, Eusko Alderdi Jeltzaleak, oposizioko taldeak aurkeztutako mozio bat behar izatea zuzendaritzarekin bilera bat eskatzeko, udal gobernu honen kudaketa modu aldarra agerian uzten dugu. Familian kezka guzti zilegia da, eta guk errespetu oso sartzen dugu. Baina gauza da familiak entzun eta defendatzea, eta beste bada familiak erabiltzea interes politikorako. Familiei egia esan behar jakia. Familiei segurtasuna eman behar jakia. Irtenbideak eskaini behar jakia. Ez jakia, zu gehiago eman behar arazo baten aurrean. Eta hemen ez dugu inor lasaitzen zuen mezuekin. Hori ez da ardura politikoa. Hori demagogia eta alarma soziala elikatzea. Bueno, nik bi gauza, eskara ofiziala, ez dakit zerri deitzen diozun eskara ofiziala, lehengo astean telefono dei baten izan genuen eta esan genion lehen arretako arduradunari ostegun honetan mozio bat aprobatuko zala, mozio horretan espreski modu ofizialen eskatuko zitzaiola bilera eta beraz mozio hau onartu eta gero egingo genuela bilera eskaera. Beraz, bilera hau eskatuko genula aldez aurretik eginda dago, telefonoz hitz eginda dago. Horretik ez dakit informazioa diozunean zertaz ari zeran. Bi, udal honetatik eta bestela ikusi dezakezu erregistroan nola bideratu zen, Osakidetzako zuzendaritza orokorrari ere, gutuna nola igorri zaion ere, modu ofizialean irtera eman zitzaiolako gutun horri. Ulertuko zuen bezala hemen ez dakat irtera erregistro hori, baina gutun horri modu ofizial batean eman zitzaion esan dudan bezala irtera, Osakidetzako zuzendari orokorrari Lore Bilbaori bilera bat eskatuz. Eta bestela, izango dezu ere irtera erregistroa hor ikusi izateko. Eta bi, mira, orain dela pleno batzuk ere izan genuen, uste dana esan genuen bat. Udal talde honek eta udal gobernu honek familiak interes politikorako ez ditu erabiltzen eta horrelako akusaziorik
bat ez dugu onartuko EH Bilduren izenean. Bi, hemen batez ere demagogoa iruditzen zaigu esatea, plaza bat erakargarri egiteko pertsona bati etxebizitza bat eskaini behar zaiola. Bueno, hain zuzen ere, besteak beste, mozio honen aurka egitearen arrazoietako bat hori da, ulertzen degulako, Usurbiliko udalak, ez Usurbiliko udalak eta ez beste udalek ez daukagula erantzunkizunik, eta ez dauzkagula etxebizitzak, nahi aina, nahi adina, edon hori funtzionario publikoei emateko. Ez dugu uste Usurbil, Nafarroako mendialdean dagoen herri txiki baten ezaugarriak dituenik, eta beraz, benetan demagogia iruditzen zaigu horrekin planteatzea udal honi etxebizitza bat ematea langile horri modu horretara lanpostua erakargarria egitea. Burutazio handiagorik, Eta hiru uste gure mozioan ere esaten dugu prest gaudela beti egon garen bezala neurriak aztertzeko. Eta benetan lanpostu hori erakargarri egiteko udal honek zerbait egin badezake, etxebizitza bat eskaintzea ez dena eta gure eskutan egon daitekeen bestelako neurriren bat hartzeko prest bagaude horrela eskatzen zaigulako Osakidetzatik, dudik ez izan neurri guzti horiek aztertzeko prest gaudela hori izan delako hasieratik gure nahia eta gure bokazioa. Beraz, batez ere gu ere bai zuen mozioen aurka bozkatzaren arrazoia nagusia da, hor planteatzen den etxebizitza bat ematearen neurria, iruditzen zaigu neurri hori ez dela ez zuzena, eta uste dut hor daudela, Oskarrek adierazi ditun bezala, zeintzuk dauden, porque arazoa ez delako Usurbiliko pediatrian, tamalez nahiko genuke arazoa soilik Usurbiliko pediatrian egongo balitz, ikusten ari garenak, Osakidetzak dituenak arazo estrukturalagoak ditu, eta arazo horien kontsekuentziak ondorioak Usurbiliko pediatrian ere ari dira jasaten, baino tamalez pediatriarekin dauden arazoak Usurbilen baino handiagoak dira, eta hori adierazi zian duela astebete ere bai, Osiko lehen arretako arduradunarekin izan nuen elkarrizketan. Ojala soilik arazoak Usurbilen izango bagenitu. Eta beraz, ulertzen dut hartu behar diren neurriak, egon badaiteke neurriren bat udal honek hartu ditzakeenak, etxe bizitza ez dana berriro diot, badudik ez, guk ez daukago inolako arazorik eta prestutasuna erakunden arteko lankidetza bultzatzeko, iruditzen zaigu lankidetza hori sustatzea, mai hori deitzea, eta igual Osakidetzari dagokiola, eta guri baditze gaituzten toki guztietara egongo gea prest aztertzeko egoerak eta hartu behar diren konponbideak hartzeko. Eta hori ez dugu onartzen hori zalantzan jarri nahi izatea eta hori aldarritzateagatik gainera demagogia egiten ari garela esatea. Zure interbentzioa entzun da, gauza bat argi geratze jat, arazoa badauela, hori bai, baina arazoaren erabilera politikoa ere badauela, hori oso argi geratu jat. Dano dakizue pediatria kopuru gehien daukogun momentua, Osakidetzako indauko pediatria kopuru gehiena, historian eukioan gehiena. Eta aur kopuru gutxiena dagoena da, momentu hontan. Bi muturrak da sor, eta hala ere, pediatria falta nabarmena dau, hartu dien kultura edo ohiturengatik edo beharrengatik. Pediatria falta nabarmena dau. Baina adierazgarria da bai, Usurbil, printzipioz erakargarria izan beharko litzakeen herri bat eta gune bat eta plaza bat, estaldura saieko plaza bat izatea. Zor, profesionalek erabakitzen dauen nora nahi da bian jun. Eta profesionalek euren artean behitz egiten daue. Eta plaza hori utzi geratzen binda berriz, da arazoa hemen dagoelako, ez gainontzeko herrietan. Beraz, arazoaren erantzukizunaren zati bat, ez dut esaten guztia inondik inola, arazoaren erantzukizunaren zati bat ere udalarena da. Nahiz eta eskumena Jaurlaritzarena izan. Eta esan duzu, etxe bizitza bat eskaintzea, gaina ez da eskaintzea, jarri dugu aztertzea, bideragarria dan edo ez. Zuek zuzenian
kontra bozkatu duzue, baina aztertzeko prest, ez ari jarri. Udala, Usurbilgo udala ez dugu prest, bere esku dauen neurri guztiak martxan jartzeko pediatra bat Usurbilak hartzeko. Hori gaur argi geratu jaten mezua. Udal gobernu hau ez dugu prest, arazoa konpontzeko eta pediatra bat ekartzeko. Ez dugu hori esan txar. Hori oso argi geratu jat. Udalak ez dago egingo aldauen guztia hori lortzeko. Hitzez haratago eta bilerak eta telefono deiak eta bai, hori pila bat. Baina hitzetetik ekintzeta pasau da. Eta udal honek ez dago ekintzeta pasau. Eta ja, gutunarena eta ez dakit noiz bialdu zuen gutuna, baina gaur goizien, ez dagoen. Ez dakit noiz bialdu zuen, edo nora. Agian beste nomaitea bialdu zuen, baina zuzen da ditzaraz. Bueno, zuzenean bozketara pasako gea, esan dudan bezala, prozeduda da, aurrena kontramozioa bozkatzen da, eta gero jatorrizko mozioa. Beraz, esan dudan bezala, EH Bildu taldeak aurkeztu duen mozioaren alde. 8 boto aldeko. Kontra. 3 kontra. Eta abstentzioa. Abstentzio bat. Beraz, Usurbilgo pediatra plazari dagokion kontramozioa onartzen da. Eta bigarren bozketa izango litzateke EAJak aurkeztu duen mozioaren alde. 3. Bai. 3 boto aldeko. Kontra. 8 boto kontra. Eta abstentzioa. Eta abstentzio bat. Beraz, Usurbilgo pediatra plazari dagokion jatorrizko mozioa ez da onartzen. Hamaikagarren puntuan ere beste mozio bat, kasu honetan LGTBIQ+ kolektiboaren, sexu askapenaren eta errotasunaren nazioarteko egunaren harira osatu den adierazpen instituzionala iratxe. Ekainak 28 LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko eguna. Ekainaren 28 ospakizunerako, memoriarako eta aldarrikapenerako eguna da. Beste urte batez, burdindutik LGTBIQ+ kolektiboak egindako bidea aitortu nahi dugu. Gure gizartean dagoen aniztasuna ikusgarri egin nahi dugu eta pertsona askoren eta mugimendu sozialen ahaleginari esker lortutako eskubideak defendatu. Baina egun honek hausnarketarako tartea ere izan behar du. Izan ere, oraindik ere, badira egiteko dauden lanak. LGTBIQ+ kolektiboaz multzo gisa hitz egiten badugu ere, errealitate guztiak ez dira baldintza berberen pean bizi. Badira oraindik ere ikusgarritasun txikiagoa duten identitateak, gorputzak eta sexu orientazioak. Askotan, gutxiago ulertzen dira eta diskriminazioa jasateko arrisku handiagoa dute. Horien artean daude pertsona transak eta intersexualak, baita emakume lesbianak eta pertsona bisexualak ere. Haien errealitateek oztopo handiagoak izaten dituzte aitortza osoa lortzeko. Egoera hori ez da gizartean bakarrik gertatzen. Inklusio handiagoa egon beharko lukeen espazio eta komunitateetan ere iraun egiten du. Era berean, ezinbestekoa da begirada intersekzionala izatea. Diskriminazioak ez du modu bakarrean eragiten, eta ez die pertsona guztiei berdin eragiten. Guretzatzen gaituzten faktoreak askotarikoak dira. Sexu orientazioa, genero identitatea edo gorputzak beste egoera batzuekin uztartzen dira sarri. Arrazakeriekin, pobreziarekin, etxerik ez izatearekin, haurtzaroarekin, desgaitasunarekin, aniztasun psikologikoarekin edo bestelako bazterketa egoerekin. Horrek esan nahi du ez dela gauza bera LGTBIQ+ pertsona izatea laguntza sare bat, egonkortasun ekonomikoa edo aitortza soziala izan da, edo prekaritatean, bakardadean edo diskriminazioan hitzen erdian bizitzea. Euskadien ere bizi dira LGTBIQ+ eta LGTBIQ+ pertsonak zaurgarritasun, desberdintasun edo ikusezintasun egoeretan.
Besteak beste, egoera administratibo irregularrean dauden migratuak, kale egoeran bizi diren pertsonak, espazio heteronormatiboetan bizi diren adinekoak edo aniztasun psikikoa duten gazte LGTBIQ+ak, pertsona batzuek zailtasun handiagoak dituzte enplegua eskuratzeko, etxebizitza bat lortzeko edo osasun arreta jasotzeko. Beste askok ez dute espazio segururik aurkitzen edo ezin dute beren identitatea lasaitasunez bizi espazio publikoan. Horregatik, harrotasunez hitz egiten dugunean eskubidez ere ari gara, eta pertsona guztientzako bizi baldintza duinez. Inork ezkutatu beharrik izango ez duen gizartea eraikitzaz ari gara. Inork bere burua justifikatu edo beldurrez bizi beharrik izango ez duen gizartea. Azken urtetan ikusten ari gara zenbait diskurtsoek dagoeneko lortutako eskubideak zalantzan jartzen dituztela. Era berean, espazio batzuk gero eta seguruagoak ez direla pertsona LGTBIQ+ askorentzat ere ikusten ari gara. Horren aurrean, gogorarazi behar dugu gizarteko espazio guztiak herritar guztienak direla. Eta espazio bat benetan publikoa bada, anitza izan behar du nahita ez. Kaleak, erakundeak, ikastetxeak, kulturguneak eta komunitate espazioak pertsona guztiek berdintasunean egon eta parte hartu ahal izateko lekuak izan behar dira. Aniztasuna ez da mehatxu bat, ez da salbuespen bat ere. Gure gizartearen errealitatea da, eta denon ondarea. Gizarte irikiagoa, demokratikoagoa eta gizatiarragoa eraikitzen laguntzen digu. Horregatik da beharrezkoa oraindik ere ekainaren 28an ahotsa altxatzea. Ospatzea ere erresistentzia egiten delako. LGTBIQ+ pertsona guztien errealitateak ikusgarri egiteak garrantzitsua izaten jarraitzen duelako. Eta oraindik ere badirelako bazterrean geratzen diren ahotsak, bizipenak eta beharrak. Berdindutik gure konpromisoa berretsi nahi dugu LGTBIQ+ pertsona guztiekin, bereziki zaurgarritasun handieneko egoeratan bizi direnekin. Lanean jarraituko dugu pertsona guztientzat bidezkoagoa, inklusiboagoa eta anitzagoa izango den gizartea eraikitzeko. Zerbait gehitu nahi den, komentatu nahi den, azpimarratu nahi den. Beraz, bozkatu ingo dugu adierazpen instituzional honen alde. 12 boto aldeko, beraz aho batez onartzen da ekainako 8 LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta harrotasunaren nazioarteko egunari dagokion adierazpen instituzionala. Eta 12. puntua, Xabatek zinegotzi karguari uko egingo dio, eta zinegotzi berriaren kargua hartzeko izapidetza hasiko genuke gaur. Ni zuen baimenakin 5 minutu kenduko eskizuet, pixkat agur modua. Kirolak aukera berri bat eskaini dit eta horri heltzeko unea iritsi zait. Horregatik, kirol zinegotzi gisa nire etapa amaitutzat emango dut udalbatza honen ondoren. Erabaki ez da erraza, baina joaten denak badu eskubidea atzera begiratzeko. Eta nik gaur atzera begiratu nahi dut, argiotasunez, baina apaltasunez. Kirol sailaren ardura hartu nuenean, argi nuen kirola ez zela soilik instalazioen edo lehiaketen kontua. Kirola egia egiteko modua dela. Herritarrak elkartzeko modu bat. Bizitza osasungarriagoak eta komunitate sendoagoak eraikitzeko tresna bat. Helburu horrekin lan egin dugu urte hauetan, eta gaur egindako lanaren zati baten berri ematea gustatuko litzaidake. Skateparkaren hobekuntza errealitate bihurtu dugu. Gazte askok urte luzez eskatutako zerbait zen, eta gaur egun erabiltzen den espazio bizi eta dinamikoa da. Entzun, planifikatu eta gauzatu egin dugu. Halaber, Usurbil mugimen sarean txertatzea lortu dugu. Ez da programa huts bat, herritarren jarduera fisikoa sustatzeko eta osasuna erdigunean jartzeko ikuspegi estrategiko baten aldeko apustua da. Gaur, Usurbil erreferentziazko bidean dago arlo horretan. Baina kudeaketa publikoaren benetako balioa ez dago soilik inauguratutakoan. Etorriko dena prestatzen ere badago. Horregatik, pozik uzten ditut bideratuta hainbat proiektu garrantzitsu. Padel pista berriaren proiektua aurreratuta geratzen da.
herritarrek gero eta gehiago eskatzen duten kirol eskaera bati erantzuteko. Eta bereziki pozten nau urte luzez zaila zirudien gai batean emandako urratsak. Herriko kirol egitura indartzeko eta etorkizuneko erronkei hobeto aurre egiteko kluben arteko lankidetza eta bateratze bidea inoiz baino sendoago utziko dugu. Askok desiratu zuten bide hori, askok aipatu zuten. Guk berriz martxan jartzea lortu dugu, eta ziur nago etorkizunean emango dituela bere fruiturik onenak. Ez dut esango dena egin dugunik, herri batek ez duelako inoiz bere lana amaitzen. Beti daude erronka berriak, behar berriak eta amets berriak. Baina zintzotasunez esan dezaket gaurko usurbilek kirol arloan aukera gehiago dituela. Egitura sendoagoa dituela eta etorkizunari begiratzeko oinarri hobeak dituela. Eta hori ez da zinegotzi baten meritua, hori klubena da, hori voluntarioena da, hori udal langileena da. Eta hemen aipamen berezia egin nahiko nieke Libana eta Josebari euren dedikazio eta esfortzuagatik. Oso erraza izan da zuekin lan egitea. Baita kiroldegiko sorosle, monitore, garbitzaile zein agerako langilei ere. Ni gaur kargua uzten dut, baina ez dut inoiz ulertu nire ardura kargu jakin bati lotutako jarduera bezala. Egiari ekarpen egiteko borondatea da garrantzitsua. Batzuetan lehen lerrotik egiten da, beste batzuetan pankarta baten atzetik edo beste edozein tokitatik. Horregatik gaur etapa bat amaitzen dut. Etorkizunak zer ekarriko duen inork ez daki, baina badakit usurbilek beti mereziko dituela lan egiteko prest dauden pertsonak. Behar dituen uneetan eta behar diren ardurekin. Orain, kirol mailan erronka berri bati lotuta egongo naiz uztailetik aurrera. Baina hemen ikasitakoa eta bizitakoa beti eramango ditu nirekin. Azken hitz batzuk zinegotzioi eta alkateari. Lehenik, oposizioko zinegotzioi emaiozue behar duen garrantzia kirolari. Usurriko kirolak epe luzera eskertuko baitu. Gobernua osatzen dugun zinegotzioi, Ainoa, Iratxe, Jon Mikel, Xabi, Maialen, Josemari eta Oskar. Eta gure komunikazioko arduraduna den Maialeni. Eskerrik asko urte hauetan guztietan emandako konfiantzagatik. Gure herriak aurrera egiten du zuek bezala beren denbora, energia eta ilusioa besteen zerbitzura jartzen duten pertsonei esker. Zuri agurtzane, alkate izatea ez da erabakiak hartzea bakarrik. Herritarrak entzutea, erronkei aurre egitea eta komunitate osoaren ongizatearen alde etengabe lan egitea ere bada. Zure eguneroko jardunean erakutsi duzu ardura hori gertutasunez eta konpromisoz. Proiektu, bilera edo kudeaketa bakoitzaren atzean lanordu asko daude, askotan ikusten ez direnak. Zuk egiten duzun lan isil, baina etengabe horrek gure udalerriaren aurrerapena eta ongizatea ahalbidetzen ditu. Eta horregatik merezi duzu aitortza berezia. Beste gabe, mila esker. Bueno, nik ere une hau baliatu nahiko nuke, Xabat modu publikoan ere eskerrak emateko egin dezun lan ikaragarriagatik. Zure ukoak, emozio kontrajarriak eragin dizkigula ezin uka, bai? Batetik pena eta tristura taldea utziko dezulako, eta bestetik izugarrizko poza eta harrotasuna eskubaloiari lotutako jardunean pauso garrantzitsua ematera zoazelako. Bera eskubaloi taldeko bigarren entrenatzaile izango zea, eta hori bada zerbaiten seinale, bada zerbaiten islada. 3 urteko ibilbidea egin dugu elkarrekin eta utzi duzun arrastoa handia izan da, bai gobernu taldean eta bai udalean. Zu izan zera taldera umorea, txantxa, saltxa eta salsarrosa ekarri dituen taldekidea. Eta uste dut ordezka ezina izango dela zure ekarpena. Beti umoreko, momenturik zail eta gogorrenetan ere. Utxune handia utziko duzu eta ziur nago nabarmenduko dugula zure falta hasta leheneroko gure talde bileretan. Baina umorearekin batera, konpromisoa eta erantzunkizuna ere nabarmendu nahiko nituzke. Biak ala biak uztarri berean. 3 urte hauetan kirol sailean utzi duzun arrastoa eta egin duzun lana eta ekarpena handia delako. Oso presente izan dituzu hasieratik gure legealdiko planean herritarrekin hartutako konpromisoak.
Eta legealdia amaitzeko urtebete faltan, zuk aipatu dituzu, beraz ez naiz errepikatuko, denak gauzatu dituzu edo gauzatzeko bidean utzita bazoaz. Iazko abuztuan kiroldegian izandako suteak eragin handia izan du kirol sailaren eguneroko jardunean eta herritarrei egiten diegun kirol eskaintzan ere traba handia suposatu du. Baina kostatua da ere obrak martxan daude dagoeneko, martxa honean gainera, eta ea gai garen udazkenean kiroldegia berriro ere uneko unean martxan jartzeko. Ez da oharkabean pasatu zure ekarpena, zure lana, eta esan bezala Usurbilarrekin hartutako konpromisoa. Beraz, mila esker bihotzez talde osoaren izenean. Badakigu eskubaloia zure pasioa ere badela. Han eta hemen arrastoa utzi duzu. Usurbilen gizonezkoen taldea senior mailara igotzea lortu zenuen, Zumaian egindako lana ere aparta izan da, eta ez dugu dudarik bera-beran ere hildo beretik arituko zarela. Bi Usurbilarren eskutan egongo da, bera-bera, eta hori bada guretzat, eta esango nuke Usurbildar guztientzat, harrotzeko modukoa. Bera-bera taldea erakusten ari den maila eta kiroli bilbidea arrakasta handikoa da, eta ziur nago zuekin garaipen gehiago ere iritsiko direla. Horregatik zorterik onena opa dizugu bera-beran, bai zuri eta baliatu nahi ditut hitz hauek ere, Jon Begiriztaini ere, lehen entrenatzaileari ere, zorterik onena opatzeko erronka honetan. Esango nuke Xabat ezagutze zaitudanatik erronka zalea zarela, erronkek ez zaituztela uxatzen, justu kontrakoa esango nuke, erronkek motibatu egiten zaituztela, ikusi dugu hori udalean, ikusi dut zure lanean, nola motibatzen zaituzten mobidek eta erronkak, eta ikusi dugu eskubaloiaren eremuan. Benetan pertsona jatorra zara Xabat, ausarta, konpromitutua, eta guri ekarri diguzuna eramango dezu orain bera-berara. Umorea, eta batez ere, saltxa! Mila esker, Xabat. Bueno, ni bakarrik, enhorabuena por el nombramiento y nada, desearte toda la suerte del mundo en lo que te viene. Eta honekin, maztakit zuke... Bueno, ez gure alde zorionak, ente honitzen endala hilabete edo, gutxi gora bera, fitxaketa horretaz, eta postena asko, eta espero sorte hona izatea etorkizunean, eta, aipatuan bezala egindako lanaren emaitza horrek, ateako daue frutua lehen edo berandua. Eta ez dakit, hau honekin nola bukatzen da ez, gai hau, edo? Galdera askarak. Bai, hain nintzen, alegia, Amerikan... Berri ematea. Berri emate bada. Azkenengo puntuan oin bai, galdera eskaerak, zerbait... Bueno, berez gaur sokadantzako ensagua dakau, ja da superberandu, ez dakit ikunber dugun, edo ze esan dizun... Berez kiroldegin.